Gabon deizula pilota zale, eta ongi etorria izan zaitezela pilotaren etxera ostiral gaua, 9:05 inguru, eta gaur Bergarako udal pilotalekuan gaituzue, pilotaleku berezian, pilota historia berezia daukan plaza batean hain zuzen ere. Pixkanaka jendeak gerturatzen ari da, eta gaurkoan gure plater nagusi, gaurkoan enfasia ezarri nahi diogun leia, eskuzbanakako txapelketako kanporaketa izango da, Aspe enpresaritako kiona. Bertan, Rezusta eta Pello Etxeberria izango dira protagonista. Iragan denboraldian ere, izan zuten elkarren aurka berri, eta ea, gaur ze gertatzen den, biak ala biak helburu bakarra dute, banakako txapelketan parte hartzea, baina aurretik ere, sekulako partidoa daukagu. Gorriz gaurkoan, Irribarria izanen da Tolosarekin batera. Urdinez berriz, azken orduko aldaketak tarteko Joseba Ezkurdia ikusteko aukera izango dugu, eta Bizkartzain lanetan Erostarbe. Abel Barriola, Gabon Bergarako udal pilotalekutik, plaza dotoretik, eta bete-beteko gaua daukagu. Gabon, Joseba, bai, alaxe da, ez? Bete-beteko gaue, jaialdi oso politxe, plater nagusi ezuk esan duzon bezala, eskuzbanakako txapelketa izango da, ez? Txapelketarik historikoena, eta batez ere partidu oso ikusgarri eta erakargarrie. Batetik bi pilotari ikusgarri dielako, ematen dioan abiaduragatik bi pilotari oso ezberdin, eta beste alde batetik jokoan dauden bi pilotari dielako. Eta binakako partidu ere oso interesgarrie da, eta aztuk esan bezala fronton historiko bateak. Horretena, jaialde hau areta politiago egiten dugu handiken. Aurreko ostiralean ekin zion 2020ko banakako txapelketak, bakaikoak egin zuen aurrera pausoa bera, txapelketan izanen da Arteaga kanporatu ostean etxarrin, baina gaur Bergaran gara herriko semea, Pello Etxeberriaren aurka arituko da, eta Nemurua Mendiaraz, ze ikusle izango dugu, ze presentzia izango dugu herritarren partetik, hemen Bergarako udal pilotalekuan. Gabon bikote, pilota zaleok, esan digutenez, 500 lagunentzako tokia du gaur Bergarako pilotalekuak. Orain arte 200 sarrera inguru daude salduta, batzuk gehiago izango direlakoan gaude, izan ere oraindik jendea erosten ari baita sarrerak lehiatian, oraintxe bertan izan gara. Eta bigarren partida nagusiaren inguruan galdetu dugu, dirua nola egongote den, iazko emaitza kontuan hartuta, 170 Pello Etxeberriaren alde, aterako. Eskerrik asko informazioa garengatik, dirua gauza bada, gero kantxan, gero pelota tarteko, erabaki behar da, hori bigarren lehia izango da, eta aurrenekoan esan moduan Iker Irribarria eta Tolosa batetik, bestetik Joseba Ezkurdia eta Erostarbe, bi aurrelari hauek ere, banakako txapelketa buruan daukate, batzuk, beste gauza batzuk ere bai, goazen iragarkietara, eta ostean bueltan izango gara, plaza berezi honetatik, Bergarako udal pilotalekutik. Gabon deizula, ikusentzule, hementxe gaituzu arestian aipatu moduan Bergarako udal pilotalekoan zuzenean 9:12 minutu, eta jendea pelota ona ikusteko gozez Bergaraldera aspalditxoan etorri gabe, eta plaza hau gustoko du, Abelek plaza hau gustoko dute pilotazalek, eta baita kantxan dauden 4 protagonistek ere aipatu moduan, gaurko partida garrantzitsua, txapelketako partida, Erostarbek ez, baina Etxeberriak eta Rezustak jokatuko duten eskuzbanakako lehia izango da. Baina aurretik, irudietan dauzkatzuen 4 protagonistak Iker Irribarria eta Xabi Tolosa batetik, bestetik berriz Ezkurdia eta Erostarbe. Eta Abel Barriola, gaurko jaialdia gustatzen zaigu. Bai, jaialdi oso politi da. Batetik, lehendabiziko partidue, bi zarraundi aurren, eta gero bi atzelarik partidu nagusik ere jokatzen dituen, noizen behin, baina gehiotan jokatzen duen promozio mailan. Eta beti horrek egiten du partidu berrixegoak edo izatea. Ez ikusiak, ez, pixko bat. Eta horrek beti puntu bat gehiago ematen dio. Beste alde batetik, olako partidu nik uste, poz handi bat ematen diola Erostarbe eta Tolosa bezalako pilotariri eta merezitakoa da, ez? Azkenen, promozio mailan, maila handi ematen nahi dienan, asentatutako atzelari die, eta noizean behin, olako izarra handiekin jokatzea, noski bereientzako plus bat da, motivazio aldetik, ziur nago aste honetan ere ilusio handia inentziela,
bi aurrelari handi hauekin jokatzea, alderantziz bezala, aurrelari promozio mailan jokatzen duen aurrelari, lehenengo mailako atzelarikin jokatzen duen bezalaxe. Eta gero eskuz banakakoa partidu zoragarria da, nire ustez, Joseba. Biek dielako pilotari ikusgarrik eta jokun daude. Eta holako abiadura ematen dion bi pilotari ezberdinek, batek atein airez jokatzen duna, gerritik gorako posturekin, eta bainat aldiz, atzelarie, azpitik gora jotzen duna, biek ere abiadura handi ematen dio pilotari. Eta horrek denak iten do, partidu ikusgarri izatea, teorian behintzat. Joseba Ezkurdiak ziur binakako txapelketa daukala buruan, baina jardun behar da alden bitartean pilotan eta azken orduko aldaketa izan da. Ze gaurko jaialdirako hasiera batean Elezkano zegoen ezarrita, baina atzo oharrarazi ziguten jakak ez zuela igandeko partida jokatuko, bere ordez Elezkano jarri dute eta beraz gaurko gau honetarako Irribarriaren aurkaria, aurreko kuadroiei grazia emate aldera, Joseba Ezkurdia izango da. Ez dakit, Erik Jakana ez dut irakurri inone, zergatik suspenditu ote duen edo, ez dut, ofizialki behintzat ez dut, uste, aspen presak adierazi dune, bine irudipena eman zien lehengo asteko larun baten, bukaran, hanketik edo, pixka bako jo edo egiten ote zuen edo, eta ez dakit, lehengo lesio hori pixkarema berritu duen edo, gogoratzen naiz gantxo bat, Agirrek jotakoa zabalera jontzenen maingu bezala jontzela, ez? Eta irudipena ematen zuen, berritu ote zitzen edo mine ote zuen hor. Etzen bere arratsaldea izan. Etzen batetik, etzai inongo merituk endu bar Agirre eta Albizuri. Nik uste Agirrek oso inteligente jokatu zula, atzelari handi batekin, bere atzelari handiari jokatzen utziz, baina beste alde batetik ere bai, nire ustez, Jakak eta Zabaletak ez zuen bere euneuki. Zabaleta eskuin horrekin ez do konfiantza handi ematen do, pixko bat ukitu ote dauken edo, eta Jaka irudipen eman zien konfiantza handirik gabe jokatu zula. Eta hasieran gauzak etzitzizkion atera, eta gero partidu zin hori pixko bat arrastan edo eramantzula, ez? Baina, esan bezala irabaztelei etzai inongo meriturik endu bar. Beraiek partidu handia jokatu zuen. Ja, Masterseko finalerrietan agarragan Zabaletak utzi zituen zalantza zantzu batzuk. Ondarri bitik hasita eskuin horrekin. Ondarri partidu bukaerari efektuak inta eratzuten zituen, pilota zoren bat edo beste hola azpitik eta azkar zetozenak, hoietan ematen zaio eskuan golperik handiena, azpitik datozenak eta azkar datozenak, eta hoietan etzen eskua garbi sartzen, orduan pentsatzen duen esku hori ezetu zegoen oso ongi, gero Logroñon ongi jokatuzun, finalerdietan, baino egie da pelota astintzeko garaien betiko Zabaletare igual pixko bat etzela izan du, eta lehengo nere iruditen oiz eman zien. Eta une eskoan Albizuk jan egin zuen, eta gero gauzak diren bezala Agirrek era zoragarrian biribildu zituen tantoak, eta benetan kolore beziz azpimarratzeko leia jokatu zuen Iruin semeak inolako zalantzarik gabe. Irribarria eta Tolosa, Ezkurdia eta Erostarbe, horixe, gaurkoan ikusgai daukagun lehen partida, eta noski, arreta sortzen du aurre alde hortan, bi pilotari horiek nola dauden ikustea, horreko igandean saiatu zen, alegindu zen, egin zituen atean eta bestean aleginak, baina Aimarrek jan egin zuen, baita ere hitza errepikatuz une askoan Joseba alaxeko arratsalde eduki zuen, Eibarren eta Goizuetarra benetan egoki aritu zen. Nire ustez Aimar Olaizola eta Mikel Urrutikoetxea partidu handia jokatu zuen. Ikusten zen gaina bereziki prestatu duen partidu zela, baita Ezkurdiak eta Martigageren oski, baina egun horretan behintzat gehiago izan duzien, argi eta garbi gaina. Eta gaina esango nuke hasieratik. Nire iduituz hasieratik abantaila hartu zuen, eta hortik aurrera pixkoat Ezkurdia eta Martiga pixko bat pritsaka bezala ikusi genituen ez, markagailu hori azkar buelta eman haien, eta horlako esperientzia daukean bi pilotari nauka hori oso zaila da, ez? Batez ere horlako esperientzia daukean bi pilotarik aurre hartzen baldin badizue, markagailun diferentzia polit bat hartzen baldin badue, hurbiltzea edo hortigen aurra irabaztea, nik uste normala baino zailago izaten dela. Ze denborak eta oso ongi kontrolatzen dituen. Hurbiltzea nahi badie deskantzu hartu, ez geixo ez dutu ardenen geixo ez dutu, klase handiko pilotari eta hori bentaja hartzen baldin badue kontu. Eta pilotaren uniberso txiki honetan notiziek ez dute etenik, bada albiste festa arratsaldean jakin dugu, agian gaur egun kirolak ez dituzue ikusi,
eta kontatuko dizuegu, arratsaldean jakin dugu, Julen Martijak COVID-19an positibo eman duela, atzo egin zizkioten probak positibo eman du, eta hementxe dago zalantza, pilotazaleak izango du, eta orain zer, guk ere hasieran horixe galdetu dugu, goiburuan hori jarri dugu, eta orain zer. Bueno, kontua da, biharko partidarako, Bikuña izanen dela, Joseba Ezkurdiaren bizkartzain, eta gero, berriro ere, astean zehar PCR-a egingo diote Jule Martijari, eta hor ikusi beharko da. Jakin duguna, eta hau esan dezakegu, finala ez dela, atzeratuko, eta deskuidoan Jule Martijak ezingo balu jokatu, eta Joseba Ezkurdia bere bizkartzaina lagun finalera iristema da, bere bikote laguna Jose Javier Zabaleta izango da. Jose Javier Zabaleta izango da, legeak antza dionez, postu bakoitzeko, egokien geratu dena, enpresan egokien geratu dena, izango litzatekelako, osagarri. Bai, nik ez nuen inongo albisteri, nik pentsatzen guantxeko albistea izanen dela hori, ez nekiena zen, Martikak ezpalu jokatuko zehatzelari sartzen denez, eta Zabaleta izango litzeke, eta ikusiko duze gertatzen denez, denak espero duna da Martija errekuperatu. Hori da, astean. Errekuperatu, eta zoritxarrez ere bihartzien jokatzekoak, ezingo du jokatu, eta hori finalean daude, orduan, bereiek iritsi direnez, azkenean, Martija berak jokatzea, ez? Biarralare, epaile bakarrak ala adierazita, frontoira gerturatu berra daukate, protagonistek eta gerturatuko dena, Ezkurdiarekin batera, bainengo Bikuña zen. Alaxe da. Bukaera xelebrea, aire izaten binakako txapleketa hau, denak dakiunagatik, aste honetan greba eukiko due, baikoko pilotarik, eta denak hori pixko bat, hankazgora jartzen do, edo beste eszenario baten jartzen do pilota profesionala, ez? Aste honetan ere bilerak izan du die, pilotari eta enpresen artean, ikuste denak ere esperantza handiek ginaukela bilera hortan, pilota jarraitzen duen jende guzti, dirudien ezetzen nahi bezalako bilera izan, baina pentsatzen du gutxien ez eseri die itziteko eta espero duzagun hau hasiera besterik izatea, ez izatea, jarraipena izatea, asteburu hontan ez die baikoko pilotarik honen, ikusiko durrengo asteburun, eta asteburu bat edo beste edo galtzen badi ere, denan eginukena da konponbide batera iritsi eta laster baikoko pilotarik kantxetan albiste harra litzeke. Argizpia ateratzen den eta konponbidea ere horixe pilotarentzat albisterik onena. Eta Bergarako udal pilotalekura jendea bizkanaka eta puskanaka gerturatzen ari da, eta protagonismoa gorpuztua duena une hauetan Ezkurdia. Alaxe da, hasiera hontan albistek eman ditu pixko bat, ez? Astez gertatuko albistek, hainbeste albistek haidie gertatzen asteota, gaur ere Martijana, da dena pixko bat nahasita, eta etor gatzezen partidure, eta zuk esan bezala, nik uste guain arteko diferentzia pixko bat, Ezkurdia bera idela jokun gehien nabarmentzen, ez? Aukera daukenen batez ere, haige ikusten Joseba abiadura ematen nahi zaiola pilotari. Eta abiadura ematea fronton hontan ikuster esker berezikoa dela, ze frontoi azkarra da, frontizetik asko irteten da pilota, eta gero lur azkarra dauke. Hemen ematen dionari beti mesede egiten dio. Bada kakoa, ez da? Bada kakoa hemen abiadura ezartzea, ez? Tanto albideratu alizateko. Abiadura beti da garrantzitsua. Abiadura euzin jokutan eta pilotan ere bai, ez? Abiadura asko ematen dionak, asko irabazi dauke, edo parte bat behintzat irabazi dauke. Mino badie frontoi berezi batzuk, abiadura eman ezkero etekin berezi ateratzen dizonak, eta hoitako bat nik uste Bergara bera dela. Frontizetik irtera handia dauke, ezker paretan esan bar da oso fronton irregularra dela, begien bistara ikusten da ere bai, nola bateko irregulartasun batzuk ditola, eta ezker paretatik askotan ez da nahi bezala ateratzen pilota, eta gero lurren oso frontoi azkarra da. Horrek esan nahi do, erasoan ibiltzen den pilotariari mesede egiten dio. Sakera, Iker Irribarria, udaparte guzian hortxe ikusi dugu, atzean batzuetan ezpata kolkopean zuela, ezina nagusi, gogorra egintzaio une askoan udara, baina beroketa lanetan fin ikusi dugu, bizkor dago mutila, eta
honek ja burua dana zentratuta eskuz banakako txapelketa horretara. Alaxe da, Iker Irribarrian ikuste nola dien gauzek, Irribarriak eta Urrutikotxek eta Irribarriak ez partiu gutxi irabazi due elkarrekin, eta gero Urrutikotxa atzen jarri denen ikaragarrizko partidu jokatuzun lehenengoa, eta Irribarriak lehenengo ianden jokatuzun Eibarren lehenengo partidue aurrelari bezala, eta partiu bikaine jokatuzun ere bai. Eta zuk esan bezala nik uste Iker Irribarria eskuz banakako txapelketara beire honen dela. Bere urteko helburu nagusie hoixe delako. 2 aldiz irabazi duen txapela, hirugarren aldiz irabaztea. Beste behin irabaztea. Azaroak 22an izango da hori. Azaroak 22an eta ja pitinka entrenamentua horretara bideratu. Tolosa. Burgiari hor bote falsoa egin dio eta ezin nahi bezala erantzun. Hor meritue Tolosana ez, txokora zeungi bildu duen. Ta lehen esaten ginuna, hor ikusten die fronton honen doaiek. Ikusi nola txokora bildu duen, pilota ezkerparetara eta bira nola tira indun pilotak. Josebari izkio ia zertarako denborik eman ere. Eta nik uste ongi gozatu izan dut, bida ze azkar. Nola egin duen irriz pilotak. Eta gero hor ezkerpareta jo dunen garbi ez datea. Oso fronton exigentea da, Bergarakoa. Gamarra, atera. Azpinguruan, okako erostarberia arazori gabe. Urretxarra. Erantzun. Sartuko da, txokoan utzi. Golpe txarra hartu da. Hor txokoan eta errematatzeko ere frontoi bikaine dau, ez? Aukera eukiezkeo bintzat, aukerako etorriezkeo, oain ere ikusi da. Txokoan utzita nola irriste egin duen pilotak eta kasi pasatu indo Iker Irribarria. Eta hor golpe oso txarra hartu do, Irribarriak. Zuzenen joan da ezkerpareta aldea eta hor sorbaldakin jotzen dien golpeuk txarrak izaten di. Askotan tope egiten do sorbaldak. Eta beida, eta hor sorbalda barren kaldera muitzen da eta hor golpean txarrak hartzen die. Eta hor golpe oso zakarra hartu do. Beida. Usteko hietakoak ingarrek izaten dira. Bai. Kolpe hartu dut, hauan jongi honen da beroa, baina bihar horrek min emanen dio Irribarriari. 5-4, Urdinak aurretik, sakera Joseba Azkurdia. Tolosak, zazpitik, 8 bideratuta pilota. Ibarria sartu irutik. Pero antzeoen. Zabal Azkurdia. Eta orain ere aukerakoa. Oso, haze pilotazoa. Marker Biti. Ederra. Aloak erostar berentzat. Lokoan utzi bien artera. Eta era doktorean biribildu du Iker Irribarria. Iker berar ez da barkatzeko, Ikusten da hor aurren daukenen erraz bukatzen nahi da. Lehengo iganden oso erraz bukatuzun. Eta gaina aiga ikusten eskutik erraz ateratzen zaiola. Zuk esan bezala, hau eskuz banakoa buru belarri prestatzen nahi da. Hor dejada horrekin pixkoa bere buru esaldu indo, eskure etorri zaio Iker eta baita bikain bukature. Eta hasiera hontan pilotazo eder bat eman dio, Xabi Tolosa pare bat ere eman dazkio, ikusgarrik, bat zazpiteretik joa berriz ez zazpiter dire, eta hasieran pixkoa, ezin gozatuz dabiltzez, baina hoi normala da fronton hontan, ze pilotak azkarrak euten di hasieran, frontoi azkarra da, eta bi azkartasunoi gehitzen badituzo, pilota beti etorriken da gainera pixko bat. Eta etortzen baldin bada gaina gozatzea beti zaile gustatzen da. Pilota gastatzen doazen ala, atzelari gehiago gozatzen joanen dien ikuste. Denbora gehiago ematen dulako pilotak bera. Zerrostarbe, zortziterditik. Du gozatu nahi bezala Irribarriak. Azkordiak badazpadare atzera.
Ara, Iritsi pilota hori. Garra. Eta buruz gain Naparra. Seigarrena urdinentzat. Bai, hor jakinik aurreko pilota zeuken, eta askotan atzelari aurraino etortzen da, ez? Zure aurrelariari lagundu nahirik, eta txokoan gelditzen den zulo hori bete nahirik, ez? Baina askotan esaten duen atzelarik, aurrelarik ematen do buru natze galden begik dituela, ez? Jakinik behi da. Atzeraino jo eta buruz gain pasatu do. Erki. Ditutako tantoa. Seigarrena. Urdinentzat. Hemen fronton horta etortzen zenen, oain ez dakit aldageletan horien den, baino urte askoan, binipin, dela urte askotik, eta oan dela ez urte asko arte ere, aldageletan zerrautza zen gasoil pixka bat egin gero eskua garbitu alizateko, esparadrapoak kendu, eta eskua garbitzeko, hori izaten duen, zerrautza, gasoil pixka bat egin, eta horrek garbitu iten dizu, bino, karo, usai handia uzten du aldageletan eta aldageletik kanpoa egiten zen, bino, aldageletako pasilloan eta onera etortzen zenen usai tipiko bat edo mitiko bat edo hoi izaten zen, gasoil usaia, frontoi honetan, bai? Kanpotik sartu eta usaina eginta, Bergarako frontoian gaude. Benea bereziko, leku ba. Auterditik, Ezkurdia, doktorean sartuta. Hori erantzun, Eskubiz, Ribarriak. Zazpiterditik, azori gabe jaso. Oso, gixabiko dosa, eskatu eta bida zeun gikendu du pilota, zazpin jarri gaina. Zatzera, bederatzitik, erantzun beharko du Tolosak, baboa Ezkurdia, pilotaren bila. Eta beste tanto bat urdinentzat, ez zuen espero horri Irribarriak eta ongi biribildutakoa, Ane Murumendiaraz, herriko semearekin daukagu, gaur txalozartak prest daude, Rezustaren zatea, zer kontatzen dizu? Gabon Beñat. Gabon. Gaur etxean bertan, zer moduz? Ondo, esan duzuna, etxean bertan, bertan entrenamentu batzuk itzeko aukeria eukidot, eta bueno, ikusin behar zela irtetzen da, baina bueno, aurrez bintzat ondo bai. Masterko txapeldun irten zineten Artola eta biok, orain lainoetatik jetxita edo oraindik lainoetan? Bueno, ja, egun batzuk euki ditugu esan dututena, bai entrenatzeko, aurretik egun ematen pixka-pixka tibilitan egon bintzat, eta bueno, esan dututena. Ja, udia esaleik egukatu dala, on ja bat txapelketak azten die, gainera txapelketak babestian segido etorriko die, eta bueno, honetan zentrau bihar, esan dututena. Ez da berdina, baina entrenatzen ez sensazioa txarrak ezki izan, eta berzitzen zuen. Minat, buruz-buruko agian esan dezakegu ez dela zure espezialitatea? Bai, ni pentsatzen dut, ez dala izan atzelari zen espezialitatea ez dala, ez? Beti esaten duna ez da erreza aurrela izan kontraditzen, jokatzen dan moduagatik, joku askarra dalako, airez asko jokatzen dalako, baina bueno, esan dututena, erintzat saiatu naz pizkat zakerrez horrei importantzia ematen, horretan saiatzen, aireko joku hori pizkat altzan enia lantzen, eta bueno, abertzen zentetzen. Iazko erreferentzia badugu, Zumaian jokatu zenuten elkarren aurka eta 22 eta 10 galdu zenuen Beñat. Ez dakit errepasatu zuen, begiratu duzun iazko partida gaurkoari begira? Bueno, orduan mentza pentsatzen doni baino desentzez gehiago izan zala eta nahiko errez irabazi zala, baina bueno, esatu zutena. Gehiago obsesionatzeken, eriai begiratu, saiatu nez bintzat aldanik eta onduen preparatzen eta hori da netzako importantiena, ez? Aldana saiatu eta irten bidan irtengoa eta bintzat niriak ingustora gatzea daukoten. Zein esango zenuke dela Peioren indargunerik handiena? Ni pentsatzot aurrelari oso ona dela, horra aireko joko horretan ondo moldatzen dana, pentsatzen dut bera saketik saiatuko ala nina azten, batera eta bestera mugitzen eta bueno, pizkat
seiatu iko naizena da albaldin momentza bera aurreko joko horretatik pizkat etaratzen, askotan ez da erreza izaten, ez? Neue batzutan erekin sartzen ez, bakite revoluzionatzen naizela pizkat, baina bueno, askotan nahi gabeko kontua izaten da, eta pizkat egitatzea baten. Eskerrik asko Beñat eta zorte on. Vale, eskerrik asko. Ietxekoa, Beñat Rezustaren hitzak eta aitortzetan Abel pilotan bezala, beti kantxan leku egokian jarriz hitz bakoitza, gauzak argi eta garbi esan ditu Bergararrak. Bai, hala da, ez azkenen bakoitze kantxan den bezala izaten da kantxatik kanpora ere bai, eta bueno, mutil oso fine da, ideiak oso garbi dituna, Beñat Rezusta kantxa barruan, eta kantxa kanpoan ere ikusten da, eta horien adibide bat adierazpenak dira, ez? Eta esan du, aurreko ostiralean ere aipatu genuen gaia, eta eskuzbanakakoak izan duen evoluzioa, eskuzbanakakoa nola aldatu den kontuan hartuta, ez dela lengoa, eta atzelarientzako benetan deserosoa eta gogorra edo zaila jokatzea. Bai, hala da, ez. Eskenik uste ez dela bakarrik eskuzbanakakoa gauza askota behitu behar dela, azkeneko urte luzetan egie da, atzela Beñat da, hor goiena ibili den pilotarie kontutan hartu behar da, lehen binakako txapelketare motzago izaten zen, eskuzbanakakoa guanjiken garrantzi gehiago zeuken, gaur egun daukenak bino, eskuz binakakoa garrantzia handi irabazi do, txapelketa luzeagoa da binakakoa, lehen motzagoa zen, denbora gehiago zen prestatzeko, atzelarik ere denbora gehiago zuen prestatzeko, atzelarik eta aurrelarik denak, garaiek aldatu indie, eta zergatiak nik uste bat bino gehiago diela atzelariek orgoian ez egotxearena. Barka Bikote, gurekin dugu gaurko partida nagusiko bigarren protagonista, Peio Etxeberria, Gabon. Bai, Gabon. Beno, somatze aldira txapelketako urduritasunak. Bai, ez nabaritzen da, ez azkenean partido, niretzat garrantzitua da eta nabaritzen dira, ez. Baduzu jada iazko erreferentzia bat, baina ezagite aintzat ardezak egun iazkoa, gaurkoa erabat ezberdina izango ote den? Bai, ez azkenean urte bat pasa da eta bakoitzan momentuak ezberdinak dira, ez. Baina, ni saiatuko naiz nire egiten, alduan ongi egina egiten eta zer moduz, ez. Zu pertsonalki zer moduz sentitzen zara? Ongi sentitzen naiz, ez dago eskusarik eta teako gara dena matea. Beñatek esan du sakea entsaiatu duela, iaz min egin zenion aurten? Aurten ikusiko dugu, ez dakit, ez azkenan jokatu behar da eta ber nola tetzen den, ez. Iaz 6-1 aurretik jarri zinen, gaur ere ondo hastea garrantzitsu izango dela. Bai, ez, beti, ez, eta gehiago banaka, ez, azkenan ongi hasi behar da, bentaja hori hartzeko eta saiatuko gara, ez. Zein esango zenuke dela Beñat Rezustaren indargune handiena? Azkenean bere ezkerra dakigu, ez, zenbat ematen dion eta uste dut puntu fuerte asko duela, ez. Oso ondo, Peio, zorte hon eta eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Hortxe Naparraren hitzak gogotsu da, ilusioz gaurkorako bentxe Bergarako udal pilotaleku honetan hasten delako bere ibilbidea. Eta noski, hortxe momentu honetan nerbioak eta zalantzak eta kezkak dira nagusi aneren txokorretan. Dote, 12 tanto uste dut egin zituela Peiok eta horietatik 6 erdiak sakez izan ziren. Bai, eskuzbanaka nik uste frontoin guzin naiz lauterdin garrantzia handie eukitu dula beti sakek eta gaur egun ere, naiz eta beste modu batera sakatzen den eta beste modu batera errestatzen den garrantzi ikaragarri dauke. Beida, nor aldu den pilota hau? Libre! Bai, ez hor den toki ebazun, botibolea jotzeko esan nahi dut, gure gaina zetorrela ematen zuen bino. Eta hori mina handi intziola saketik, sakea beti da oso garrantzitsua. Sakea garrantzitsua, horko partida honetan ez da garrantzitsuena izaten ari, aurrelariak ondo ari dira pilota dantzatzen, eta buelta eman diote lehiari, 9 eta 7 aurretik dira Irribarria eta Tolosa. Eta ze sotamanoa jodun Irribarriak, ez? Hoi albiste harra da Iker Irribarriantzako. Eskuzbanagan ere ustez min gehien ikendun kolpea hoxe da. Pauso batzuk aurreratu eta sotamano hemen erreboteko zuloan jartzen do, eta horreri aurreikia oso zaila da. Ikerreri horrek funtzionatzen baldin badio eskuzbanaka, bere ezaguarri handi bat, ongi dauken sinale eta beretzako albiste harra. Eta lehengo asten funtzionatu intzion iganden, binakako partion eta gaur ere sartzen nahi denetan miniken nahi da. Binaka miniken bago, pentsatu banaka zemateko minien du.
Hortxe, pilotaren bila biterditik egoki sartu, ongi erantzun, Ezkurdiak, iritsi da Erostarbe, gauzak zail jarri, bazpade leku hartu du Josebak, Tolosa dena den eskuinera, ongi etorri da, Zortzitik, Erostarbe, iritsi eta ongi erantzun, Aramarrak berriro ere atzera, Amarretik, jaso hori ere Erostarbe, agoa pilotaren bila, eta txapara joan zaio, Iker Irribarriari, baina beteko tantoa ikusi dugu. Sartu izan balitze, ona izan du balitze, tanto zoragarrie, bereziki Iker Irribarrian partetik jokatutakoa. Nola muitu duen pilota, alde bat eta bestea, denak abiadurakin, batez ere ze kolpe erakutsi du, fresko daula erakusten nahi da, eta errameta ere zoragarri zen. Txapara joan zaio, baina nola atera zaion eskuti. Eta aipature bai, Erostarren defentsa, lan ikaragarri indo tanto ontan. Laurak ari dira, partidu ederra osatzen. Ezker paretara gainean. Jaso hori ere, Erostarbek, aukerako Irribarriak, txokoan utzi. Abiatu da, baina. Tanto nervie, Xabi Tolosa merezido. Haze pilota zaio dun. Jote motxe indio gainea, baina gerri ebikain sartu dio, hemen oso urruti jarri do. Eta Erostarrek eraman duen pilota oso zaile, Arrimatu, indarra hundirik gabe zetorrena, goiti bera zetorrena. Ikerren bukaera ederra. Gozatzen ari da, Tolosa, pilotaka da askotan. Bai, Xabitzako ezinbestekoa da, ezkerrakin erraz hartzen do frontisen altuera, baina batez ere eskuinekin altuera hartzen duen min asko zaundigo egiten do. Hoxe kostatzen zaio pixkoak, eskuinekin jotzen duen frontisen altuera ematea. Eta 8 markagailuan aurrean pilotariek ere errespetu handiarekin euren ritmo ezarri nahian kantxan bengonetan gora joan zaio pilota hori urretxuarra. Bai, hor eskuinekin sartzeko pilotazun, hala ematen zu bino Erostarbe konfiantza gehiago bere ezker esku horrekin eskuinekin baino. Eta nahiko zabalen sartu behar izan dugu ezkerrakin, baino altuera eman nahien, nahita, goiko losak bilatuz, urruti jartzeko pilota, baina gora joan zaio. Eta buelta eman dio guztiz gorrik, galtzen joan die. Urdinek aurretik, ia partidu guzin, baina guain gehiago izaten nahi die. Eta markagailun ere, tarte politi atera du. Eta jokun ere, azkeneko tantotan nausitzen. Bai pilotean eta horren ondorioz errematetzeko garaien ere. Ergantxoa. Oso da iritsi da. Baina txapazpira joan zaio. Iritsi da, baina ezin nahi eta behar bezala erantzun. Anerdiak pasatxotan gorriak aurretik guazen errepikapena ikustera. Eta iragarkietara joko dugu aurretik. Abel, kuadernoan idazteko jokaldi horietakoa edorki sakatu, ala nola erantzun eta amaiera zoragarria. Bai. Teoriak esatun bezalako tanto hain du. Dabizi aukera sortu, errematerako eta gero bikain errematatu. Horren aurkazta deusitek. Hortxe ba, 12:08, gorriak aurretik, Irribarriak gozatzen, baita Tolosa ere, goazen iragarkietara. 12:08, Bergarako udal pilotalekuan gaituzue zuzenean, oraintxe 9 eta 56 minutu, Iker Irribarria eta Tolosa aurretik dira, hau tantoko aldearekin,
Ezkurdia eta Erostarbe hobeki hasi dira, baina partida aurrera doan enean, puntu hobetxeagoan barneratuta gorriak, hala ere urdinak ez daude galtzeko, eta mundu bat amaierarako, hortxe Erostarbe. Bien artera bideratu nahian, azkenean aurrean geratu zaio pilota hori. Lontzeko Ezkurdia, pilota zail bazetorren Erostarbentzako. Beste bat, Tolosa. Eskuinekin gozatzen, Xabi Tolosa. Italeko grada kitxura polita hartzen ari dira. Eta noski, gaur herriko semea, herriko pilota lekuan presen da. Etxeberriaren aurka arituko da, eskuz banakako txapelketako txartelaren bila. Hemen asmatu ez duena, Irribarre izan da pote lasterrean. Bai, hor Ikerrairen bila joan da, Xabik ez dio eskatu, eta duda egin du Ikerrek. Atzelarik eskatu ez dionez, pentsatu du, atzelari etzela atzean egonen, eta nahi ez sartu barrazula Ustezun bezala etzaio atera frontisetik, zuzen biden atzelarik eskatu balioetzen sartuko, baina entzun ez duenez, sartzeko erabaki hartu du. Atzean inorre egongo etzela inorre egongo pentsaturik. Eta orain esan behar duguna ere gaur jaso dugu eta berri ona emakumezkoen pilotarentzat, izan ere Laboral Kutxa emakume Master Cup txapelketaren azkundea ez da eten COVID-19arekin, asteon amaitu dira izen emateko epeak, eta guztira 92 pilotari arituko dira, 60 pilota goxoarekin eta 32 mistoarekin, nabarmentzekoa 13 lehen aldiz hartuko dutela parte lehiaketan. Beraz, berri honak finala, hau ere nobedade da, finala abenduaren 20an jokatuko da. Eta, justu, eskuz banakako ez, baina lauterdiko finala jokatuko den egun berean. Goizean emakumezkoak eta arratsaldean gizonezkoak, aipatu moduan guztira 92. Hor gauze guzin gainetik, esan duzunaren gainetik hoxe da albistearra. 92 neska emakumek jokatuko duela txapelketa, eta urtetik urtera gerota gehiago diela. Hoi azkenen gora dijoan seinale da, emakumezkoen eskupilota gero eta osasun hobean daula, eta hoi beti orokorrean pilotantzako albiste ona da, oso onare. Eta evoluzioan sartuta, goxotik, mistora, eta ja da takoen kultura eurenganatzen, eta... Bai, azkenen bide bat da, nik uste telebistatik ikusteko eta zuzenean ikusteko ere, kirol bat gaur egun ikusgarri zamarra du. Eta ikusgarri izateko, pilotaren kasuan dagoen materiala ere, erraztu inbardu ikusgarritasun hori, eta bide horretan ikuste urtetik urtera goranzko pausak egiten ari direla, hobetzen ari direla, materiala eta bestelako gauzak, eta argi dauna da asko evoluzionatzen nahi den kirol bat dela. Eta honi lotuta, ezin aztu, igandean eguardiko 12etatik aurrera Errenteriko Otaola pilotalekuan, Agustina Otaola pilotalekuan pilota egokituko finalak izango direla, eta hori zuzenean ikusgai izanen duzue ETV baten. Bai, hori ikusteko izanen da, meritu latza daukea, aurkezpenen gaine irujo enduzen okerrezpan hau, eta un oso poliki izanen da, zorionak iritsi dien guziri. Hemen ez zinen pixkoa Joseba ikusten da, gorrik eide dominatzen gehiotan, behartu dituenen ere osongi erantzun du defentsan, azkeneko tanto luzetan nahi naiz esaten, hasieran urdinek gehiago izan du dira, baina hortik aurrea gorrik nausitzen. Batez ere piloteoan, eta gero Iker Irribarriare, Joseba Ezkurdia, baina gehiago asmatzen nahi da. Hor aurren pilot hartzen duen.
Serre Joseba. Azken tarteko joera nola doan ikusita. Eta aldetxo hartu dute. 4 eta 9, Gorriak aurretik. Joseba berare defentsan gehiotan aibearren dau, azkeneko tantotan, pilotari beti nahigo izaten do, erasonari beti zailegoa dela noski defentsan aitzea. Gabon bikote, barkatu, ez dakite hemen aurrean dugun pilotari hau ezagutzen ote duzuen ikuste dut baietz Aitor, Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon. Beno, zer moduz zaude etxetik gertu gaur eta ezin galdu pilota partida, za? Hori da, pelotia lagainuanetik lehenengo alditxa, partido bat ikustera etortzen gana, eta bueno, posik, ez da, lagunak ikusi eta partida poli bat ikustera. Pilotarekiko lotura hori oraindik ez duzu galdu? Ez, ondo bukatu neban eta jarraitzen dut, beste maila baten, zora luzen abile klubian, jolasten, eta bueno, gustatzen gaku pelotan jolastia eta ondio jarraitzen du. Lagunak ikusten dituzu kantxan errenta hartu dute Gorriek, oraindik 22 iristea falta zaie, zeitzura hartzen diozu? Bueno, nahiko enkarrilauta duke, ezta? Tanto batzuk horparian fundi erdi ingurura arte, baina tartetxo dexenti hartu dabe, eta nahiko enkarrilauta duke. Eta partida nagusian Beñat Rezustaren, Peio Etxeberriaren alde daukagu dirua, ez dakitzuk nor ikusten duzun favorito? Bueno, partido oso irekitza, Peio Etxeberria manomanista igual hobia, baina Beñatek daukan golpiakin eta errixan jolastuta, aukera asko ikusten du Beñati, partida oso irekitza, eta bueno, honenak irabaztia dauka. Eskerrik asko, Aitor. Bale, zuei. Txeba, Aitor Mendizabalen hitzak, lehen aldiz, Abel, pilota utzita itzultzen zela, agur dotorea eskaini zioten, olita izan zen, eta utzi zuen bere seilua Mendizabalen. Bai, pilotazalen arte, pilotaren arteren ere bai, noski, eta pilotazalen arte oso pilotari makiatu Eta, bere ibilbidere bukaera eman zionen, pena hundi ere bai, pilotarik eta pilotazalek ere bai. Batez ere, bakoitzen izaera izaten da, batzuk gehiago transmititzen du, beste batzuk gutxio, eta Aitor Mendizabal izan du da, asko transmititu du pilotari bat. Horregatik, jenden gana iritsiken zen, erreztasun hori zeuken, ikusten zen dena ematen zula, partiduro, borrokalari eta holako jendea iritsiken da, eta horregatik nire uste zen horren makia, fine izan duela horrekin. Eta orain aukerako etorri zaio Irribarriari, mundu bat ikusi du begien aurrean, baina gora joan zaio pilota, eta azkar Ezkurdiaren erreakzioa Erostarberekin hitzein animoak ematen, estrategia aldatu nahian pilotare aldatu dute, eta noski nahi dute barneratu beste norantzko batean. Bai, hor Erostarberik pilota bat edo beste joan zaio, eta abantaila polita hartu du urdinek, Hemen ikerrezta konformatu altxatzea bakarrik, nik uste horretzula altxatu bakarrikin nahi bezik eta eman, esan ez dezela defentsako pilota da, bino urruti jarri bar dut, ezkerparet alden sartu bar dut, ikaragarri ematea joan da eta gora joan zaio. Eta bai, nik uste urdinek erreakzio bat behar duela, batez ere albiste harra litzeke bere jentzako Joseba Ezkurdia jokun gehiago sartu alizatea, Iruditzen zait pilota berriatea duela, eta ia pelota berri honekin Joseba berak jokun gehiago sartu dezaken eta bere abiadura erakutsi dezaken. Duxe, Naparra. Osatzen ez da bilena, Erostarbe da. Konfiantza galduta pixko bat Erostarbe esan nuke, Xabi Erostarbe. Pilota bat edo beste galdu ditu eta iruditzen zait, konfiantza galtzen duzunen askotan esku ez dizo garbi sartzen. Pixko bat eskue beldurre sartzen zaizu eta eskue bere egiten zaizu kizkurtu eta okertu bezala egiten duzu nahi gabe. Ez dizu eskue garbi sartzen beldur horregatiken. Eta konfiantza galtzeko frontoi hauek ez die ederra. Ze lehen esan bezala pilota azkar etortzen da eta horrek egiten dugu handiken lanak gehiago zailtzea. 18 minutu, partidari
ekin diotela lau protagonistek, guztira 274 pilotaka da, eta azkar dabil, kantxan pilota, eta partidaren nahikoa azkar doa, zitasun hori tarteko. Hortxe Tolosa, uzatzen ari da gaur, anoetako mutila zazpian ezarriz, bai Erostarbek, egoki, azpitik zazpira bideratuz pilota, zitzion joan da, baina badazpare utzi egin dio. Frontuzetik azkar ateratzen baita ere bai. Oso ongizpazaioa da nahiren bide, pasaiken zaito askotan. Utzi, oso eskurdiak. Ongi Erostarbe. Ikerrek atzera. Antzun ona, Urretxu Errarena. Eta Tolosak. Bederatzi terdiraino. Hori ere bai. Eta amaiera ederra. Azpigarren tantoa. Hau parte honetakoa. Eta gauzak argi eta garbi dauzka Irribarriak. Bai, eta haze tanto jokatu den bigorrik, Xabi Tolosan tantoa ipatzekoa, Eta Xabi Tolosa bera asko jokatzen nahi da. Eta nola aukera sortu dion, eta Iker errematean ere oso fin dabil aurreko iganden bezala. 18garrena ba, gorriek lorturikoa, hortxe errepikapena, Tolosak atzean jarri, eta oko zuloan ez du utxik egin, ez dio muzin egin goxokiari Irribarriak, iragarkietara joko du. Mezortzi eta mar, Garako udal pilotalekuan gaituzue, Irribarria eta Tolosa jaun eta jabe lehen partida honetan. Eskurdiak nahi du, bere bikotea lagun partidan barneratu, partidaren hildoan sartu, baina gaur ez da Eskurdiaren gaua izaten ari, ez da ere Erostarberena, eta aldiz bikote gipuzkoarra fin dabil, gauzak argi dauzkala, eta benetan eraginkor, emankor, eta tanto egile Iker Irribarria. Txaramarra, Eskubiz, Urriak atzera. Tanto! Kusgarri izan du da, Hauxe bai, diskoetan sartzeko tantoa. Bai pentsatu, hau urtea bukatzen denen, laburpen batin bar denen, oitan sartu beharreko tantoa. Ez baita izan du gaina denborik ez dio eman atzitik aurra jotzeko. Kasik aurretik atzea joan barri izan du pilotara kasik esango nuke edo hankageldirik. Bida, bai, kasik, bai atzeaka. Hortxe errepikapena. Zer indun, Eta... Ufa. Bida, larri zen bazter guztitatik. Hori tantoa, ontxe partxiki atera zaio. Normala. Ikusgarri izan du da. Eta hauxe da, Abel. Izarrek horrelako argi prentzako izan dituzte. Bai, ala da, lehen esaten duguna, gorri gehiago izaten nahi die, markagailu erakusten du, eta joku berare, bai ikusten nahi gana, baina argi dauna da, lehen aipatu duna, ez urdinentzako albiste harra litzeke Josebak aukera gehiago gitzeko, jokun sartzeko, ze, izarra handi bat da, eta jokun sartzen dinen, euzer gauziteko gai die, bida, oain kontan bezala xe, ez? Ze posturen jodun, baina nola atera den pilota, abiadura izan du da hor sekretua. Ze txispazoa, bai, tanto hori. 12:18. Sakera. Joseba Eskurdia. Azkar leku hartzera. Bain, eskerra sartu. Gerrongi kokatu da zen, gainera Sarre. Eskurdia ez duelako pilota hori ongi bideratu. Bere buruari zuzenketa lanak egiten. Pilota zine zaila, ekarri. Amarretik. Hori ere jaso. Jokoan Irribarriak utzi. Gitxi. Eskurdia.
Ederki, Erostarbe. Aukerakoa Joseba Ezkurdiak. Paraleloan utzi du, txokoan. Tolosa. Bidez, Eskurdi sartu, gauzak zail jarri, 8 terdi daño joan behar izan du Tolosak. Tanto gorra oso. Rata politia, ben. Bai. Oso muitu, Hortxe Tolosa. Eman dio, este bat. Amarretik. Eustarrek jaso, aukerakoa, bete-beteko pilota. Irribarriarentzat. Eta hori. Bai, jalan asko, Erostarrentzako asko behartu due. Atzetik pilota zailek eraman beharra, tanto gorra izan du da, lehen aipatu du. Eta gorra denentzat. Bai, denentzako, bida Ikerrentzako berare bai. Asko ibili berra izan du du. Eta bereziki hor laueko pilota hoik eta oso ongi aprobetxatzen nahi dena, Xabi Tolosa, Bai, hor, bai, asko jokatzen nahi da. Xabi Tolosa, eta gero esan nahi dut, askotan baukerako pilota etortzetzen noen gozatzea kosta ikentzaio, baina gaur, lauterediko pilota asko, hemen errebotako zuloan jartzen. Atxedena, eskatu dute gorriek, antza. Eta iragarkietara joko dugu. Amairugarrena egin dute Urdinek, azkarratxea dira atxeden alditik eta guazen errepikapena ikustera. Joseba Ezkurdiak era dotorean biribildu du eta tantoa. Mabi, pilotakadako tantoa izan da, hortxe Tolosak nola edo ala ekarri. Eta era dotore honetan amaitu du tantoa Joseba Ezkurdiak. Hauser ikusgarri izan du da ba. Ze abiadurakin zabalera eta ikusten da bukaera hontan arrisku hartzen nahi dela Joseba Ezkurdia. Aurretik indun tanto zoragarri horire arrisku handik hartuta inezen, hau ere bai. Eta eskerrak, arrisku hartu dituzte, bi tanto zoragarri eskaini dazkio. Estela jaizeoan. Bai, nik uste Urdinek ikusten duela, jota, ari partioneri bueltaztiola emanen, eta Joseba berak ere ikusten duela aukera daukenen arrisku hartu barra ditola. Eta ala xeiken nahi da. Ezkurdia azkenean Tolosak atzetik etorrita Ipareta, bitxiko da Iker, berriro ere paraleloan ongi ikusi du eta kakotuta ederki txokoratu. Bai,
Politia dago. Tejada nahi zuen txoko, amino soarro atea zaio Ezkurdiari. Hori ere iritsi da, osak aukerakoa. Hau, ez doin beste luzatu. Kampora Ez, irudipena dauke Xabi Erostarbek, eskuin hori ez ote dauken oso ongi, Esku bat ukiku ote dauken edo... Ze ez dio eskue garbi sartzen. Lehen konfiantzagatik esaten omino irudipena, bino zeura askiri izanen da pixko bat ukiku daukela. Eta horregatik eskue garbi ez diola sartzen. Askotan nahi baita gaina ezkerrakin sartzen. Nahiko kantxa erdire datozen pilotak ere ezkerrakin sartzen da, eta izan liteko pixko bat ukituta izatea eskuin esku hori. Garrena ba, gorrientzat. Eta badago tartea, baino azken takateko honetan ari dira, Urdinak aleginean, hortxe leku hartuz, eta Joseba dauke, Ezkurdiak aukera daukenen arrisku gartu, baino horri defentsan ere fin dabiltzen. Erostarbe. Xabi Tolosa defentsako lanare oso nahiken, Zen edo aurreko zuloak ere oso ongi betetzen. Eta nahiera zoragarria, nahiera ederra, Irribarriarena. Guztor sekretua engainatu indula, Joseba Ezkurdia, txokora jo bartzula ustezun, nire ustez, Joseba Ezkurdia pausotxo bat ere mando, txoko aldera, baina azkeneko momentun gurutzatu indu, ez da oso ongi gurutzatu ere izan du, baina ja txoko aldera abitu ezen Ezkurdia eta hor sorpresa zarrapatu du. Hor gerri aldea eta ja txokora abitzeko bezala jarri ez egoan eta... Zortzigarren tantoa Irribarriak egiten duena, Ezkurdiak 7 egin ditu. Eta horrelarien artean ez dago markagailuak islatzen duen emaitzaren berri, baina egokiago, orokorrean, zalantzari gabe Gorriak. Hau, handio, baino kanpora joan zaio Tolosari eta 14garrena Urdinentzat. Olako gauze pena ematen du beti, bere aldetik esan nahi dute, pena emanen dio. Horren partidu borobilea ida jokatzen, Xabi Tolosa. Lehen pilota. Bukaran, bai, hola pilota batek aldeikia, noski, ez du itxusten, berak indun lana, zelan handia indo. Olako partidu borobilea jokatzen den askotan bukaerare borobile eman nahi diozo, eta... Handea atzean dago. Batek bat galdu eta besteak 10. Bai, nik uste batez ere gehiotan behartu du gaina Tolosak Erostarbe. Behartu indo eta ez behartu bakarrik. Gero Iker Irribarriaren laundu bartitzionen ere asko laundu dio. Eta horreri guztiri gehitu bartzaio pilota oso gutxi galdu dula. Ia beti partidu guztien bizkarra erakutsi dio, baina eske bizkarra erakutsi iztionen ere pilotazo luzea jotzen etzunen ere ezkerparetara askotan sartu du. Pilota Xabi Tolosak. Eta gaina abiadura gehiago eman dio, eta nik uste desero oso eukitu dula Erostarbe partidu ia guztian. Ezkurdia txokoa netzita, orain bai, ezin ezertxore egin horren aurrean Irribarriak 15garrena Urdinentzat. Hilda utzido gaina, pilota repoterigia ez doin. Abitu da Iker Irribarri ikusi dio, baina... Ze 3 tanto egin dituena, Joseba. Lehenguan igual hoxe faltatu zitzion, iganden jokatuzun partidun gurutzatzeko garaien eta anguloak hartzeko garaien, etzen igual
oso fin ibili, naiz eta beti bezala lan ikaragarri intzun eta saiatu asko intzen. Eskuinka da, Ezkerra izanagatik, nola luzatzen duen eskuinekin. Ongi hor, Irribarria Guzi berriro ere ederki ekarri, iritsi Irribarria, kena zuen Ezkurdiak, hor ustez tanto egina zeukala baino. Da basaiatzen, tanto anasten eta bukatu nahien eta multzen aurkari. Bost eta 21 markagailuan. Erki Erostarbe zortzian ipinez pilota hori. Aireak enduna dio Tolosak, Ezkurdiari. Tanto gorrak ikusten, baina bukatu da, baina azkeneko tantoak oso gorra. Oso gorra, garesti tantoa, baina 22. Gorrientzat. Eta beste pausotxo bat, Iker Irribarriaren prestakuntza personal horretan, gaurko azterketa ere notarekin gaindituta. Ongi eta batez ere ikusten da fresko Iker Irribarria. Eta Joseba Ezkurdia eta Iker Irribarriantzako oso partidu garrantzitsua datoz eta oso hilabete garrantzitsuak, eta zuk aipatu bezala Irribarria ongi ikusten da, Joseba ziur egon bardun momentutan bikainoen dela, eta gaurko partidun gorrik gehiu izan du, eta guztin gainetik aipatuko nuke Xabi Tolosak indako partidu borobile indo. Eta Erostarbe asko behartu du, hemen atzen eguitu du askotan, abiadura handi eman dio, eta urruti jartzen etzunetan, ezkerparetan askotan sartuz pilota, merito handiko partidu, eta Iker Irribarria esan bezala fresko eta erremateko garaien ere ongi ikusi du. Ea, hanek aurko protagonista nagusietako hartzeko modua daukan. Oraintxe izango dugu gurekin kamiseta aldatzera edo zerbait jaztera joan da behintzat. Bai, hoik ere prestantzuntzako gauzek izaten diez, hoi beti behitzen dio kirolarik ere bai, baina inondik inora ez duna nahi izaten pilotari batek da, txapelketa garrantzitsu bat datorrenen, hoxe, katarroren bat edo harrapatzea. Eta hortxe dauzkatzue, estadistikak aurrelariek benetan argi printza eta zertzela da eleganteak utzi dizkigute 8 egindako bi aurrelariek, 6 galdu ditu Irribarriak, Ezkurdiak berriz 4, Airez 5 egin dituzte. Irribarriak aldiz 4, Ezkurdiak. Dejadaz bakarra. Aramarrak eta moztuetan 2 Ezkurdiak. 1 Aramarrak. Biparetetan ikusi dugu otzikara sortzeko moduko bipareta horrekin. Bakarra egin dute eta hori Ezkurdiarena izan da atzean aurrelariek bana egin dituzte. Eta atzean hortxe dago agian gaurko emaitzaren kako nagusienetakoa. Tolosak eta Erostarbek ez dute tantorik egin, aldiz galdutakoak bakarra Anoetarrarena eta Erostarbek 10 tanto galdu ditu. Guztira 460 pilotaka da, ordu bete inguruko partida eta gehien pilota dantzarazi duena Iker Irribarria izan da. Hortxe duzue, 57 minutu guztira. Uste genuen azkar joan entzela, baino bete-beteko lehia, ordu bete ingurukora, eta mentxe dauzkagu. Batez ere hasiera eukitu du oso
azkarra esango nuke partidu erdira arte azkarra izan du dela, baina azkeneko tanto luzeetan partidu bera luzatu inda, tanto gorragoak, esan bezala pilotak ere gastatu ikendie, eta horrek eramaten du askotan ere bai partidu luzatzea. Zalantzari gabe eta aipatu dugu azkeneko takada hori, azkeneko tantoak benetan landuak, zailduak eta gogorrak izan direla, garesti egon direla tantoak. Eta ea har dezakegun protagonista. Horretan gabiltza eta bien bitartean Abel, hortxe tanto sorta. Eta orain bai, Ane Murumendiaraz, Iker Irribarriarekin daukagu, esaten genuen Ane, bigarren azterketaren notarekin gainditu duela, badoa pixkanaka pausoak eta etapak gainditzen. Bai, alaxe da, bai igandean eta gaur ere fresko eta txisparekin ikusi zaitugu Iker. Bueno, ni gustuan nabil, hor aurren bukatzen, bata beste. Baina, igual bai pixkat erritmo notatzen dela, hor atzetik denbora asko jokauta, geldi ondare bai. Eta horre erritmo bizi eta momentu, partio horretik aurre alpizka beteta, Buruz buruko ere bertan dugu, zure txapelketa kutxuna dela esan dezakegu, bi txapel jada badituzu Iker, zer muguz doaz prestaketa horiek? Bueno, egi esan ondo, fizikoki preparatzen nahi da, egurren gaude. Gero, frontoiko entrenamentuke asko ezin izan ditu behin, igande jokau nun, gaur berriro, iganden berriro, eta, azten entrenamentu hon bat sartzen dean, baina bestela guztuan hau iten zen lan egin eta espero tola segitzea. Aurrelari izan da atzean jokatu duzu Iker, eta orain berriz ere aurrera etortzeri ez dakit zuek ohituta ote zaudeten edo kosta egiten den? Ohituta ez gare ematen do, erreza dela urruti ikusita, baina oso komplikatu da, horre erritmok aldatzen die, distantzik aldatzen die, eta igual hoxe falta zaituain, hor aurreko pelota horietan. Igual aurrelari pasatzea, aurreko nebai pixkat hortan neon nintzen inkomodona, eta gero erritmoa, erritmo asko aldatzen da, Josebak ebolea zeakizo ritmoa sartzen do, eta bukara aldeako pixka betego. Iker, ez dakite kanpotik gure gauza ote den, baina badirudi konfiantza ikaragarriarekin zaudela, eta txip aldaketa hori buruzburukoa bertan dela, ez dakit alaxe den? Bueno, esaten nahi balen bazu, binakare asko zen entrenau detenare kasi buruzburukoako da, eta ez da egit hortik datorre, baina nik izan, beste gauza bat burun badauko, binakako lehen gurten hortxe kilikolo izan ginen, nik nahi demostrau, sartzeko gogoa dauketela, eta begi esan konfiantza horrekin nau, partidu onak iten nahi naiz, azkeneko bio behintzet, eta aber segitzen deun, egia da Tolosak aurre ikerarre jokau dola, gutxi galdu, eta Tolosak hola jokatzen duen, beti eskertzeko dala. Eskerrik asko zuri ere Iker eta jarraitu lanean. Bale, zuri. Jarri dute jada 6 terdiko pegatina, jarri dute eskuzbanakako partidarako pegatina eta pixkanaka pilotariak prestakuntza lanetan barneratuta, goazen aldageletako irudiak ikustera, nola prestatu diren aipatu moduan orain eskuzbanakako partidari dagokion lehia etorriko da batetik herriko semea, Beñat Rezuste izanen da, bestetik berriz, Peio Etxeberria, iragan urtean 22 eta mar naparrak mendean hartu zuen Bergarako semea, eta gaur beste leia bat izanen da, beste mundu bat, eta bel azeza laparta daukatena beroketa lanak egiten. Bai, enbatzen aizaio, azkenen lehen esan do, Peio Etxeberriak eta Beñat berak ere bai, Beñatek ez Peiok esan do, urdurizegoela pixkoat eta guztiz normala da. Nik uste urduritasun berezi bat izaten dela eskuzbanak jokatzen den partiduetan. Naiz lauterdin eta bereziki mano-mano fronton guzi. Bereientzako tentsio momentu bat ikusten zaia arpegietan, beroketa honetan, ez daudela irrifarre egiteko momentu gogor bat edo polita, baino gogorra heldu zaiela, exigentea, eta beroketan ere ikusten da, biak fresko daudela, eta nik uste Joseba ez da nork irabaziko duen, ez da zer gertatuko den, bino tanto ikuski horrek ikusiko ditula ziur bi pilotari hauekin. Horixe nahiko genuke ikusgarriak izatea, ikuskizun egotea, lehen partidoan gozatu dugu Irribarriaren garaipenarekin, Joseba Ezkurdiaren zertzelada dotorekin, goazen iragarkietara, eta handik bueltan aipatu moduan Beñat Rezusta, Peio Etxeberriaren aurka, bata naparra, bestea herriko semea Bergararra, pilotaleku berezi batean gaituzue, giroa berotu da frontoian goazen iragarkietara eta ostean aipatu moduan eskuzbanakako partidarekin itzuliko gara.
Gaueko 10:00 puntuan eta Bergaran gaituzue. Puntako partida bat ikusteko gogoz, Beñat Rezusta, Pello Etxeberriaren aurka, hortxe dauzkatzue, bien perfilak eta baita bien xehetasunak ere, biak ere mutilpuskak, bat aurrelaria, bestea atzean, uda honetan errege izan den pilotaria, eta biek helburu bakarra, eskuz banakako txapelketan egon nahi dute. Gaur partida irabazten duenak heldu den ostiralean. Gaur 8 amezketan jokatzeko aukera izanen du iragan denboraldian, iragan txapelketan bigarren mailakoa irabazi zuen Darioren aurka. Hori izango da gaurko saria eta noski 22 iristeak balio handia dauka. Heldu den iragan urtean 22 eta 10. Aurrelariak mendean hartu zuen Rezusta, gaur bestelakoa nahi du izatea Leia etxeko semeak eta horren soinua hauxe duzue, guztiak ere herriko mutila animatzen. Bai, Beñat Rezusta hemengoa da eta jokatzen duen aldiro beti giro hona eotzen da eta gaur ere alaxe dau, giro oso polite dau. Eta Joseba partiduri behitu ezkeo bi estilo ezberdin, bat atzelarie, normalen botera jokatzen duna, aukaria atzen egitza gustatzen zaiona, eta Pello Etxeberria gerritik gorako posturoitan abiadura handia ematen diona, eta aireko jokua daukena. Bere jokatzeko modua, erritmo handia sartu, hanketar askotan jokatu, Beñat aldiz, nik uste saiatuko dela Pello Etxeberria frontisetik urruti eukitzen, ez? Saiatu hemen 6eko inguru hortan eukitzen, batetik, bere aukera etordakioken tantoa bukatzeko, ze naiz eta asko jo bukatu imar da, eskuz banaga tantoa bukatu imar die, eta bestetik batez ere, Pello bezalako manomanistek eta aurrelariok aurreago hartzen baldin badu pilota bosteko inguru hortan, alde batea eta bestere ibili arrazten du. Batetik erritmo handi esartzen du eta bestetik zabalera eta kontrakantxara eta askotan ibili azten du pilotarie eta atzelarie beti hor, deseroso ibiltzen da, ez? Eta hoxe, Pello hortan saiatuko da, Beñat aldiz, frontisetik urruti eukitzen eta aukera ona etor dailela tantoa bukatzeko. Urdin, atera da txampona, Etxeberriak eginen du partidako lehen sakea, eta badoa, Naparra. Hasiera zoroa. Zehankan biek ala biek ere, ze pilotaka iritsi dira. Aukerakoa, Rezustak, oki erantzun lauti, Pello Etxeberriak, Beñate, eman, heldurri gabe atzera, eta gora joan zaio, zutik, Bergarako pilotalekoa. Bai, berako nahiko do, ez, Beñate, noski hauzin pilotari nahi do, hor laueti jokatu, baina behintzat lehen esan duna, aukera baldin badauke, urruti euki, batetik aukera etorreko zaiolako, eta bestetik bere jokue iken ez diolako utziko Pello Etxeberriari, ez, batez ere anguloak eta alde batea eta bestea ibili behar izatea. Eta gero Pello atera duen pilota frontisetik irtera gutxikoa, frontisetik irtera gutxikoa, eta nik uste hori bilatzen dula, ez? Pilota klase horrekin, berak ere frontisetik hurbilago eoteko. Hala ere, Beñat Rezusta pilota berdina atera do. Eta huts. Beñatentzako, beretzako ere, gauzin joentzako bezalaxe, ongi sakatzea ezinbestekoa. Sake harra hau. Erantzun Etxeberriak, aukerakoa Rezustarentzat, atzera, 6 ederki jaso, Naparrak, berriro ere Rezustak atzera. Zer defensa Pello. Hori ere gora joan zaio ba. Bai, bi bolea gora joan zaizkio, baino hoi gehiago da, Beñat Rezusta meritue Pello Etxeberrian utza baino. Horren goitik datorrenen pilota eta horren urruti denean, behar den momentua aukeratzea bolea jotzeko eta askoan behar den bezala sartzeko zailagoa da. Eta askotan,
goitik bera jo barren, behitik gora jotzen oso hor momentuak eta berden momentuan jotza eta ez da erreza, eta indarra handie behar da noski gora botatzeko, eta kasu honetan gora joan zaio. Horren goitik ez denen etortzen eta hurbiltzeko denen atzetik aurra joateko bidea dozo eta goitik bera erki jo dezakezu bolea, baina honen urruti denen eta horren goitik heldu denen beti zailagoa da askoz. Ieta Utz. Zelaria aurretik. Berriro ere atzera. Hau, arruan da, pilota hori. Biparetaitea joan da, Saiakera ustuagatik, baina txapazpira joan zai. Irudipena ematen dit, baina bederrek ere etzula espero ona izango zela Pello Etxeberrian boleaka da hori. Eta gero, ja relajatuta zegoela esan nahi dut, hau gora joanen da, ja relajatu bezala indela, eta gero berriz tantoan sartu denen, ja zekila oso ongi zein edo. Otea oso arroa indi hori bai, baina bi paretaitea joan da garbi-garbi. Momentu amaitzen den aldiero, Pello Etxeberria rictus batean barneratzen da. Hori ikaragarri hon egiten du. Nasketa hartu, konzentrazioa. Bai, eta bilatuz, hori da, errestoan daunen errestoa eta saken daunen sakea, inberdula tantoa fresko hasi behintzat, eguneko egunen hasi. Hori beti ikendo oso errekuperazio lan hori. Eta hau da, aurtengo nobedadetako bat. Iragan urtean Tolosan probatu zuten, Tolosako neuterietan, proba lanak egin zituzten. Eta hauxe da, aurreko ostiralean aipatu genizuen, Etxarrin 6 erdian dago, pasaren marra ezarrita urtengo eskuz banakako txapelketan, hori nobedadea da, eta horrelako gauzekin azti ibili da. Eta kuadro erdi bat da, baina asko mozten dosakea, kontutan hartu behar dozo, pilotari gutxi izanen diela, usartuko duna 6 erdiko inguru hortan arrisko hundik hartzen, eta 5 erdi 6 jeninen dopote. Hortiken urrutire joan liteke, baina horren errutire ez dara. Eta gero hortik beste bide bat ere iriki daiteke ez, pasa asko egin ezkero, beldurra ere bai, sakea ongi ez ateratzeko. Bai, ala da. Fresko dau baina berare, erraz ateratzen zaio pilota eskutik. Txalanetan, nagoetan Etxeberria, airez, eskubita ezkerrez erantzunez, azusta berriz, zanpatekoak ematen pilotari, batean eta bestean kokatuaz, hortxe Bergararra, eiterditik, erantzuna ederra, berriro atzera, berriro ere 6 erditik, ez du nahi bezala moztu, eta orain aukerakoa dauka, Etxeberriak, hortxe, zail jarri nahi zio baino, iritsi, eta kapara joan da, horretzen zalantzen. Nola dien gauzek, guztiz menden eukitu doba, ze defentsa daukean gaurrengo pilotarik, eta ze defentsa erakutsi nur Pello Etxeberriak, ja, joko pixkoa nasi den arte ez, azkenen jota jo, bai, atzelari hemen daukezo atzen, eta jo dezazkezo, lau, 5-6 pilotaka da, baina jotzen nahi denaren ekatu iten baita. Eta jotzen nahi denak ere tantoa bukatu barra dauke. Eta tantoa bukatzeko garai hortan asmatu imardare bai. Gainekoan ez oso asmatzen, aurren oiten baitie pilotario. Ez du potera jarri beharrik, defentsan airez jartzen die beti eta frontzietik hurbilago egiten die, eta bukatzeko garaien ere prezisio handikin inbar da. Bestela, oain gertatu dena gertatzen da. Pello iritsi, eta hortik aurrea berak eukitu domen den tantoa. Eta bi, einat ere, eio bezala. Aire horrekin, hori da ez, esan behar nun presio horrekin, aire horrekin presio ikaragarri sartzen duela. Hortxe, datuak, du eta bi, pilotaka datan ere gauzak nahiko antzeko. Zira, 49.
Ja, zuk lehen esan duzuna, Joseba, ez dion kalterik egiten. Aurrekoa pasa indo. Burua dantzan hasten bada. Guain nola sakatzen du. Luz ez da arriskatuko. Motz ere bagizo, lauterdi bosten iken bado pote, behinat berantzako aukera izan liteke. Dominatzera pasatzeko. Hortxe Naparra, sakera. Lazori gabe atera. Eta hoize izango zuen buruan, aita lortu ere. Sake zitala, nola edo ala ekarri. Rezustak baino egoki amaitu. Bai, argi eta garbi dauna da behintzat, behinat botera jartzen baldin bada, errestoan Pello Etxeberria iren bila joanen dela. Jo aurretik ja kasik abiatu da, errematen bila. Ikusi duen momentutik botera jarri dela, ja... Abel, minak ikusita geunden eta parkatuko jazuen atentzio sortzen du daukan konzentrazio maila hori, ez bai gaude ohituta, beste kirol batzutan eta alian bai, baino tantorakoa, eta bakarrizketa batean barneratzen da bere mikrounibersoan eta... Bai, beste frontoietan gaina kokartuta gauden tokin askotan urrutigo ikusten dut, eta gaur ondondotik pasatzen zaio, eta ez du esan bezala impresio gehiago egiten du, bai, ze ongi kontzentratzen den. Iruna markagailua, hortxe entzuten duzue, animoak jasotzen dituen Rezustaren pilotaka da bakoitzak, eta ahalegin du da, baino hortako pusketa bat ere antza erori zaio. Bai. Laugarrena. Erori zaio, bai, askotan behatz puntxetan jartzen da, tako pixka bat edo, eta oitakoren bat edo izan entzen. Eta jo dunen argi eta garbi nabaritu da. Hauen behinat pilota aldatzea, Pello katatzen zuen pilota hau frontisetik irtera gehiago dauketa, ez dakit, nire irudipena bestik ez da, iruditzen zei betzako hobea izan litekela, ez frontisetik urrutiago dukitzeko Pello Etxeberria. Baina, bueno, behintzat aurreko ez du atera bar, beste pilota bat atera behar du. Gorria zen, aurrekoa bat zenbaki duna, gorria, horixe atera du. Etxeberriak, goazen ikustera. Hau. Pellorena, gauzen bakia. Ze kuriositate gertatzen dien pilotan, Askotan pilota... Bai, ez, bai. Eta gaukeratu edo, eta... bat bestenakin ibiltzen da batzutan. Gaur gertatzen nahi den bezala. Lau eta hiru. Eta ja hirugarren pilota goiko koltsoira joaten zaiona. Bai, hor pilota hola etortzen, hautzen horren goitik heldu, baina horren goitik etortzen denen hori gertatzen da, ez, pixko bat globoan bezala joaten zaizola, ez dizo, behar den momentun jotzen, eta irriz bezala ikendo, erremontean bezala ikendo eskun, eta hau ere gora joan zaio, bai. Bost eta hiru, bel somatzen duguna, baita, tantotik tantora, tarte handia daudela, ez da? Tarte handiak. Bai, bueno, gertatu da guain arte, pilotare 3 aldiz aldatu de, okerrezpan hau, eta 3 aldiz ez, pare bat aldiz, eta aurrek ere bere denbora eramaten du, ez? Ez da lehen bezala, aurren frontxean probatzen zuela, baina bere denbora eramaten du. Aukerakoa, Rezustak, baita gozatu ere, azpitik, ezin pilota hori ekarri Pello Etxeberriak eta Ane Muruamendiaraz lehen partidako protagonista batekin daukagu
gogordoa eta pentsatzen dut ikusten ariko dela Leia Joseba Ezkurdia. Joseba, bihar azkenean zer diren gauzak ez duzue jokatuko? Bai, pena, ez da, azkenen aste guzie itxoiten, zoze honatatzen zen, albistonak etortzen ziren, baina ez da hola izin ez, eta bueno, pena. Gu izan dugu frontoira joan beharra daukagula, da ez dian notiziona, baina bueno, gure egin saietuko gara, area azaldu, da urrungo esten da pasatzen den. Eta gauzak zer diren hori gutxi ez, eta Julenek ere positibo eman du koronavirusean, lastima ez da? Bai, pena hundia, azkenen, ez da txapelketa bukaera erraza izaten nahi, hemen diba animo handik, animo gehienak Juleni, urrungo jaiak honi guzti presto ongo dela, orduan hemen diba besarka handia. Joseba, zuk zeuk kantxan ze sensazio izan dituzu, edo zer moduz sentitzen zara? Bueno, gusto ikusi nahi, partidua galdu indeu, faio batzutan saldu naiz nire burue, baina bestela jokatzeko ikusten naiz, egizan aldortatik pozik, gustoa. Atzo entramentu fuertea pixkaten ginen, gaur hori pixka bukera aldean notatu hot, baina ez egizan gogotxu urrungo asteako eta dena ongi atatzen den. Aurrekoan Olaizola eta Olaizolaren aurka jokatutako partidan barkatu Joseba, agian ez ziren izan sentsaziorik onenak, eurak nagusi izan ziren, horri buelta eman aldiozu sentsazio horiei? Ba, helburu hori da, ez da, sensazioik hartzea, lehenko hasieran sensazioa ginen, pelota azkar atatzen zeiten euskotik, baina galtzen hasi ginenen buruz jetxeunitzen ez, eta hori pena handi hori dauket, buruz faia nula, baina, bueno, baina aste hau berreskolatzeko daukau, sensazio, unetik gune hauek ikusten naiz, da helburu hori da, ez da, urrungo jaiako tope gauden. Olaizola eta Urrutiko etxea jada finalean dira, Joseba, zuek pauso batera esan dezakegu, eta Julenek jokatuko ezpalu Zabaleta izango ditzateke ordezkoa, ez dakit pentsatzerik izan duzun, bueltarik eman diozun? Ez, gizan azkenen gaurko albiste izan da dena, eta nik garbi dauko Julenek jokatu beharra daukoula, Julen da azkenen behakin jokatu txapelketa guztie, eta nik uste justu hona behar jokatza dela, ez eta jokatzeko maun den, gauzak ongi joaten dien, da urrungo joaien tope gauden. Eskerrik asko, Joseba. Hortxe Joseba Ezkurdia, aipatu du, gustora egon dela, baita gu ere, gaur bera ikusten, ez du garaipena lortu, baina tanto elegante eta dotore askoak utzi ditu, kolore guztietakoak gainera, eta lehen partidan aipatu duguna, bergogoratuko dugu, eta eskuz banakako partidan bete-betean sartuko gara, gaur, arratsaldean Jule Martijak, positibo eman du, COVID-19an, atzo egin zioten PCR-a 10 eguneko tartean sartzen da, horrek ez du zipristintzen heldu den igandeko finala, baina noski, astean zehar egingo dizkioten probetan, negatibo ateratzea beharrezkoa izango da. Negatibo ez balitz, Jule Martija ordezkatuko lukeena, Jose Javier Zabaleta izango litzateke. Bai, alaxe da, eta Josebak esan du bezala animo asko Jule Martijari, ez? Momentu honetan lehenengo partidu aipatu du ze egoera bizitzen nahi den, baiko pilotarien greba eta hori dena, bihar Josebak esan du bihar partidura joan barra duela, aste nasik izaten nahi die, oso nasik ere, alde guztietan eta gainera Jule Martijaren positibo hori koronavirusekin, ez? Espero dezagun errekuperatzea, ongi egotea, Josebak esan du bezala, final hortan Martija nahi ginuke eotea, egin nuke final herrie bihar jokatuko balitzere bai noski, izpaldin bada jokatzen, Jule Martija eondailela, txapelketa guzti Joseba Ezkurdiakin bera jokatu dulako, eta hause, lehenengo partidu nahi patu duen bezala xere, dena bere onera bueltatzen den, aste zaila hauek, eta pilotaz hitzeiteko aukera dauke. Eta frontoian, lau tantoko boladan sartuta, Peio Etxeberria, hane Ezkurdiarekin izketan ari zela Rezustak ere pasa egindu, eta hortxe etorri da aldaketa, eta gaur estadistiketan ezin jarriko dugu hori, baina laugarren pilota gora joaten zaiona Etxeberria. Batez ere Beñar Rezustari sake bat falta indo,
pasa izan du da, baina gaur falta da. Eta gero saketik indio mine Pello Etxeberriak, Hor zuzenen espadioin, sakerre ematen indio. Eta hoxe, da ikusten da pilotan nagusi dela, baina rezusta, baina gaur hori pilotan nagusi izatea ez da aski. Gaurrengo pilotari daukan defentsakin eta aireko joku horrekin esan nahi du. Eta zalaparta, zalaparta goikalde hortan. Beñate jokatzen duen beti giro bikain izaten da hemen. Eta gero Josebak eipatu du, hor Joseba Ezkurdian esan dunari bueltatuz. Bai, azkenen Joseba Ezkurdiak nik uste bere heldutasunen daula, bere kirol bizitzako momenturik onenen daula, eta behar den momentutan bere onena ematen du. Eta argi dauke final hori jokatzen dunen bere mailarik onena emanen dula. Ja honen helburuak 3 txapelketak die, 3 txapelketak irabazteko gai da, hori erakutsi do kantxan, eta gainera buruz ere, ikuste orduan eta momentu tentsio handigoko momentua, orduan eta gehiago ematen dula berea. Gaur egun. Zazpina markagailuan, mundu bat. Amaierarako, ozak, so berdinduta, Bergarako udal pilotalekuan. Zintxalan, hortitzean, Pello Etxeberria, rezusta pilota astinduaz, eta oraingo honetan kanpora joan zaio Nafarrari. Boain kontan etzaio atera, bino beti hori bilatzen du Pello Etxeberriak, Hor aukera daukenen, defentsa nahi behar dunen, defentsa, eta aukera bat etortzen baldin mazaio bostetik aurre edo aire sartzeko, aukera bat etortzen mazaio bostetik aurre, hor ere aire sartu, eta aukaria desplazatzen saiatu, Beina rezusta bera, hemen zabal aldera ekarri, eta behin ja zeharkako lan hortan atzelaria beti arazo gehiago ditu. Hemen ona izan balitz, defentsa eraman entzurrez usta dudik ez dau, baina ja arazotan sartzen dozo beinat edo atzelari bat, kasu honetan. Zelan oitan beti oitura gutxi dauke atzelari gaurrelari baino. 8-7. Txeko aurretik. Zerparetan botea jota, gozatu bai, baina kanpora joan zaio pena zuen 8-nakoa, eta batu dugu biharko partida, baina izalegezkoa da aipatze ere bihar beste partida bat badela, beste jaialdi bat, eta pilota eskuetan hartuta, Endika Uriondoren debuta izan. Bai, alas izanen da. Pilotari gazte bat, eta hause, baiko enpresan debuta eginen duena, konfinamentu aurretik ere debuta egiteko zen, eta honengatik beranduago eginen du debuta, baina bere momentua iritsi da, eta munduko zorterik handiena izan dezala. Espero dugu maila bikain batera matea, eta berak eta bere ingurukoek gozatzea bietu egunean. Etxeberriak, Uterdian ipini pilota. Destakatzera. Defentsa, Eragarria. Ez gaina bien utzi, laueraino. Berriz gora. Gustora Naparra. Olea jotzekoan neurri hori ezin hartu zabile. Eskoa Pello Etxeberria. Hor goitik bera jo barren, beiti gora aizaio jotzen eta gora joten zaio pilota. Ja, 5. bado, okerrez panau, gora joten zaiona. Eta ez da, eman da gora joaten zaiola, ez? Zanpateko ematen dio baino. Bai, horrea gora jotzeko indarra handie, berda azkenen. Eso itan bado gatza. Bai. Bai, indarra handiko mutile da, Pello Etxeberria. Beratzi eta 8 markagailuan, eta oraindik atseden aldirik ez dute eskatu.
baino atxenaldi txikiak egiten dituzte tantorik tantora. Bai, batez ere esango nuke Pello Etxeberria berak hartzen dula denbora, ez tantotik tantora. Horre paiak ere zer esan, ez da? Alegia kontzentratuta eta ez? Bai. Eta bere inertziaz, nik uste Beñat berak ere, bueno, Pello hartzen duen denbora hartzen duela. Eta orain, Bazpira, Rezustari, hori tarteko datua, partidua hasi zenetik 23 minutu, eta jokoan soilik 5. Bai, eskuz banaka nahiko ohikoa izaten da hori, azkenean errekuperazioa. Eunen jokatzen da tanto bakoitze eta tantotik tantora pilotaria beti saietzen da alduen guztia errekuperatzen. Eta hau lehen esan dunan adibidez, hor Pello gerrestoa zen, baina hor lauterdi 5 ingurun hartu do pilota, eta zabaltzen saiatu da, ez? Esan bezala, horratzelarik beti arazo gehiago itzaitulako, eta gaina kontutan hartuta Beñat Rezusta ezkerra dela. Zain jarri dizkiona Rezusta izan da Etxeberriari, horra alegindu da, nola edo ala otearekin erantzuten, baina era joan zaio, Amargarrena. Bai, hor, Beñatek ez gozatu, bine eman indio abiadura eta gero azkeneko momentun gurutzatu inda, bere toki hartzeko. Ez aurrera eta ez atzera geratu da pixkat, Etxeberria. Ez aurrera eta ez atzera. Arreta 9. Eta posi gaude, Abel. Pilotaleko hola ikusita. Bai, pozgarri da, ez beti giro ona daunen, eta ikusten da txapelketako giroa daula. Esan nahi dut jendea, bere pilota irabazteko gogo berezikin, txapelketan gertatzen da. Akea, zital jarri Etxeberriari, azter-bazterrean eta ezin ezertxoregin aspetxeko aurrelaria. Hau sake bikain izan du da, Nik esango nuke lehenengo sakea oso ona izan du dena, Beñat Rezustana. Hor hiltzera, ezker paretaldera. Esan behar dare bai, pilotarik ez diela, potera errestatzen, bino pasa seiterdin izatekin, egie da, botez errestatu nahi dunak ere, aukera askoz gehiago ditula errestatzeko. Baina berare aire zaida errestatzen, irudipena ematen dit, botez errestatzeko, sake bat bino gehiago aire laiken. Aukerakoa geratu zaio, Rezustari, bi pareta egin, iritsiko da, Etxeberria. Eta Uiotxak entzun dira, armaietan. Aukera bikaine egitu do Beñat Rezusta tanto abukatzeko, bi pareta gaina oso egiten do, abile da, tanto abukatzen, baina abiadurari, arro indo eta abiadurari gabe. Horri izan du da, engainatzera joan da, gorputzarekin, baina aldi beren abiadura ez dio eman, eta arro xamar jodo. Etxeberriak ongi ikusi du. Hor ja, lehen aipatu duna, ezker pareta berezia dauke Bergarako frontoiak, ez da erregular ateratzen, eta hor guztiz barrukaldera indio. Hor ikusten da irudietan, nola dauken, koskatxo batzu bezala. Arreta Maika. Ardinketa. Arkagailuan. Ranketara sakatu dio, motz-motzen, baina hor ezkerparetara joan, egie da, Beñat Rezusta dauken indarrarekin, dauken ahalarekin, hor botera jarri ezkeure errestoan, kanpotik ikusten dugu, eta kanpotik beti errezago ikusten da, baina irudipena ematen do,
potera errestatu alizateko sake onak dila Beñatentzako ere. Hor dauken kolpekin pasatu ez, baina urruti jerri lezake Pello Etxeberria. Aire zerantzun, azpadare. Bai, orain gozatu du, zazpitik. Ongi, Etxeberriaren erantzuna. Beste bat nahi zuen, zazpi inguru horretatik, baina Antoa gorri, Antoa Rezustaren alde. Eta orain bai, orain atxeden hartuko dute. Beñat. Lau haizetara zabalduaz. Bergarako herritarrak. Bien bitartean bere pausoan badoa Pello Etxeberria. Aldageletara eta hortxe errepikapena. Ongi, hori jaso Abel. Hori ikaragarrik eman dazkio Beñarrezustak. Merito handiko pilota eramandun boleaka da hori, baina bigarrena ezinezkoa zen. Hankak jazazpiterdin baitzitu. 12 eta 11 gauzak estu daude Bergaran, iragarkietara joko dugu. Gaueko 11 eta 2 minutu, 12 eta 11 Bergarako udal pilotalekutik zuzenean eskuzbanakako txapelketan egon nahi dute Rezustak eta Etxeberriak. Horretarako bi azterketa gainditu behar, gaur bat eta heldu den ostiralean Amezketan izanen den jaialdian Dario izango du gaurko irabazleak aurkari, eta han irabazten duenak lortuko du Aspeko txartel bakarra. Beste txartelak salduta daude, eta izen eta abizenak dauzkate. Tartean gaur ikusal izan ditugun bi aurrelari, Ribarria eta Ezkurdia. Eta lehenengo erdi hontan ikusi du partio aurretik esaten ginuna, bi jokatzeko modu guztiz ezberdin. Beñarrezusta eta Pello Etxeberria, eta Beñarrezusta pilota aldatu du. Oan ja pilota berri bat. Horrondu da, denbora desente gainea. Eta berriro ere, Pello Orena hartu du hiru zenbakia. Hortxe lauterditik, Erki erantzun, Etxeberriak, Rezustak atzera, seiterditik berriro ere airez eman behar Etxeberriak, Beñatek aukerakoa, seitik airez, eta aipatu duzu, hauxe da, kantoa bukatzea. Bai, hoxe da, eskuzdanakako teoria, ez? Hor aurkaria atzean euki eta gero aukera dago zonen tantoa ongi bukatu. Eta teoria, hane, diruak ez omen teoria zulertzen eta ze moduz dago egoera armaietan. Alaxe da, Martin Erauskin, Gabon. Bai, Gabon. Beno, 13 eta 11 Rezusta etzen favorito, baina aurretik jarri da, dirua nola dago momentu honetan? Diru atera inda urdin, baina guain markadorea paren dakuelare diru edau gorri, kanbia inda bizka dirue. Nola dago, gutxi gora bera? Guain bitantokin dau, 160. Oso ondo, eskerrik asko, Martin. Bale ba, gero arte. Segi lanean. Hortxe ba, aldaketa txikia, eta Abel, aipatu dugu Arestian, aurreko urtean 22 eta 10 amaitu zela partida, ja 13 egin ditu Rezustak. Ba, momentu bakoitza ezberdina da, pilotari guain dela urte bat hori. Astetik astea gauzek aldatu iten pentsatu urtetik urtera. Eskubiz, Beñatek, Zakzal jarriz. Haze pilota eraman duen Pello Etxeberria. Eta behartu doba, Pello Etxeberria goen kontan Beñarrezusta. Saiatu da, muitzen alde bat eta besta eta erritmoa jartzen, eta erritmoa sartzen, bino Beñatek tanto oso nahi jokatu du. Hor behartu dunen ere, behar den tokin jarriz pilota, eta hori oso zaile da. Eta orain bai, orain atxedena eskatu du Pellok, zaio gustatzen, nola doan, azpadare atxeden eskatu, bazen errepikapen hau ikustera, landua izan da benetan, 150 pilotaka da oraintxe iragarkietara joko dugu.
14-11, atsedenak hobeki egin dio antza Rezustari. Hortze ongin duen baina Rezustak ere, gorputza pixko bat zabal ireki, esan nahi do bi pareteio barbalu bezala, eta azkeneko momentuan atzerakaio. Guztiz engainatu do Pello Etxeberria. Eta oso ongiskatutako atseden aldia, Pello Etxeberriak. Hor barrun zaudenen borroka hortan askotan etza ohartzen, noiz gelditu, noiz ez gelditu, baina burua hotzeu gitzea jakiteko, hiru tantoko abantaila hartu dit, eta gainea, tenaldiaren ondoren ni bino hobekio jokatzen nahi da, eta hori mozteko bizkoat, hauxe, beste tenaldi bat eskatu. Gainera fitxa horiek jokatzeko daude, jokoan, eta askotan ez dira erabiltzen, baina hortako daude horiek. Rezusta! Nola atera den, Nola atera den. Eta hor beti atzelari garazo gehiago gozatzeko, hor gurutzatuta datorren enta. Hortxe Beñatek berriro ere aukerakoa. Zegoen eskuinekin, Hiru daramatza horrela, laugarren hau ere... Gurutzatu, ite maitio gaina. Uste zail jarri nahi eta okerrago jartzen dio Etxeberriari pilota. Rezustak, hortxe txokoan utzi, iritsiko da Etxeberria eskuinera gainera, atzera, Naparrak ongi erantzun defentsa lan, zaildua plazaratzen, inolako zalantzari gabe. Gerako Rezustak eta amaiera dotoreak txaloak, Beñatentzat Bergarako pilotalekuan. Hauxe da, une honetan, plaza berezi honetako soinu banda. Merito handiko tantoa Pello Etxeberria jokatu duna, defentsa handikoa. Eta beste protagonista batekin daukagu. Jon Apezetxea daukate aldamenean, Jon, Gabon. Beno, Beñat hasiera batean etzen favorito, baina gauzak nola aldatu diren, ezta? Bai, asko, ikusten daba konfiantza asko egin dola, ematen pilotari, eta hueko asko giregitzen. Pello berriz sufritzen dakien pilotaria da, eta 22 arte oraindik ez dago jakiterik. Ez, eta mano gero sake hartu ezkeo, baduki bere takadeite, pilotari gorra da, eta seguro lanen soiluko gula. Non ikusten duzu partiako gakoa? Pues hortxe, saken, Pello zer egin nahi bado, sakea ongin barko do, zerrati, bero peloteon Beñatek asko ematen dio, eta mina hundiken dio. Beñat bera konfiantzaz beteta dago, ez da erraza izango, ez da? Oso zaila, Beñat tola da honen asko ematen dio, hueko asko ireki, eta oan gaina bukatu ere bai, ez da erresa. Eskerrik asko, Jon. Hale, zuri. Ez da erresa ez, holako zanpateko jaurre egitea. Hori da, horren beste ematen dionen pilotari batek, gaur Beñat ematen nahi den bezala, eustea zaila da, eta hori esaten du laik Pello Etxeberriak ikerra arrizko defentsa daukela. Eta azkeneko tantortan nahi ginen, ez da, meritu handikoa, ze asko behartu do Beñatek, Pello berak ere behartu do, Rezusta. Baina asko eman dio eta ze defentsa erakutsi duen, ikusgarri izan du. Ezker boleaz, Ikaragarri ematen nahi da. Azpitik hori ere jaso. Eta baina aukera. Horri ere ongi erantzun Naparrak. Oidoi, baino hori ere barruan sartu da. Laugarrena, Airez, erreskan ekartzen duna txokoan utzi. Eta haze momentua egiten ari dena, osatzen ari dena, Beñat Rezusta. Beñatentzako albiste izan diteken hobena da Pello Etxeberria urruti eukitzea, ez? Lehen esaten ginunagatik, batetik behartu iken dozolako, aukera etorreko zaizolako tanto bukatzeko, eta bestetik behartzen dozo Pello Etxeberria bera zuzenago jokatzea, ez? Zuzenago jokatzen denen atzelari beti eroso goeten da. Eta bukatzeko gareien asmatzen nahi dagoen Beñat. Oso ongi asmatzen ere, partio hasieran dude batzukin ikusi du, jokaldi iteko gareien, baina behinta berriz etortzen zaio, iruko horta pilota, eta oain, jokaldi egiten dunen asmatzen nahi da. Eta pilotari bateko hola jokatzen dunen, horren beste eman, eta hola bukatzen deusik ez dago. Ez dago. Entzatzen nahiko da,
bere bakarrizketan, jokoaren joera hori aldatu behar duela, ze azkenean defentsan oinarrituta dago, beste gauzik ezean, eta... Bai, eutxi bere aukera etorri arte, ez? Ia, Beñatek ez du pilotarren bat gozatzen edo zerbaitetan deskuidatzen den, ez? Ikuste hori bilatu barra duela, eta zerbaitetan deskuidatzen bada, hortik aurrera bera saietuko da, bere ritmoa sartzen eta bere aldera eramatzen tantoa. Eta alegindu da, eskuinera pilotak bideratzen. Eta armaietan badugu beste aurpegi ezagun bat, Miguel Etxaniz, Gabon. Gabon. Beno, makina bat partida ikusitakoa zara, Peio bera ere txikitatik ikusi duzu eta hazen olako aldaketa egin duen, ez da? Bai. Horrekin komentatzen egon naiz, denpoa baten hola emoten dabenak nauzi izango zala. Baina asko bat igainea, hola eman da nauzi, baina errez. Ezan hainbeste aire jokatzen da, baina hola eman ezkerio, ez da bueltak. Eta Beñat bera zer moduz ikusten duzu? Oso ondo. Etxeko Gaur mutila. ikusten dut, oso ondo ikusten dut. Legunean entrenamentu ikusten honitzan, altunan kontra, eta oso ondo izaban, Da oso erki ibili izaban, entrenamentu bagizuzuk bertzi aldatzen da, ez da, baina guztu baten, da gaur bilurgarri ikusten. Gaina bergan lehenengo aldisa ondo ikusten dut eta jokatzen, Baskar... Ez da izatik, baina bergan ez da partido honak ez ditxuin, Etxean jokatzea, gurduritasuna, presioare ekartzen dut da. Uste dut nervioso urtetzen zandala bergan. Baina gaur, ikusgarri, eskumiekin bebai, da eskeragin, aizuzela emoten dabil, ezilik ezin iztu behin. Eskerrik asko Miguel eta jarraitu gozatzen. Bai, zeuri, bai. Hortxe ba, Jokin Etxanizen aita bera, pilota zainetatik daukan pertsona, asko ikusitakoa, asko erakutsitakoa, eta arrazoi du. Ez da gize gertatu, bigarren potea eman due. Ez txapa eman due, Beñatena. Bai. Bazen errepikapena ikustera. Zaten nuen, Abel arrazoi zuela, inoiz ez bezala ari dela bere etxean jokatzen, Beñat Rezusta. Bai, asko jokatzen nahi da, asko ematen, baino behi da, alare 16-13. Horrek esan nahi du, hoxe, oinbesteko defentsa daukan pilotariok, eutxiken diola partidu, eta irudipena eman dit hori, bida, ze ongi errepikapenen ikusten den, eta txapa izan entzen, hor goiko ertza jotzen duen ikusten. Eta hori adierazi du, alare ze hankak erakutsi ditun Beñatek, alde batea eta bestean hola muitu den. Hortxe ba, epaileak harturiko autua, 13. tantoa, Etxeberriarentzat, aurretiaz Sakez ez du asmatu. Eta oso ongi esaten zuen bezala, Etxanizek esaten zuen bezala, Miguel Etxanizek esaten zuen bezala, ikaragarri ematen Beñat, baina inbesteko defentsa, bai derakusten Pello Etxeberriare bai, esaten ginuna, zuzen biden ematen du, saiko da irabazten Beñat Rezusta, baina 16-13 biztea. Horre merito ondie dauke, inbeste jo eta hola eustea partiduri. Aurretik, inogaldiken partidu diferentzi erabakin gara gabe. Temporada. Angolata justo batik ez. Karagarri eman dio, handi eman dio. Baina, hauen batzutan gertatzen da gaina, eman haitu da, eta azkenen eutxi eta eutxi kendo, bola ez daunen noski defentsan daunaren ekatzen da, baina jotzen nahi denare, bai. Eta behin ja kolpea pixkoa bajatu ezkeo, airez jokatzen duen pilotariok ere ritmo gehiago sartzen du ere bai, eta ritmo hortan beti atzelaria pixkoa gehiago itotzen da, ez dagoelako ohituta ritmo azkar horretan jokatzen. Eta hemendik aurrean nekak ere bere zeresana edukiko do. 14-16. Argirik ez, Zerdia Franco isuri beharrean dira bi pilotariak. Eta pilotarekin, bestea bere buruarekin, tarte hauek ere garrantzia dute.
estrategiaren barne daude uneak eta hortxe. Pello Etxeberria, sakera. Naita, Naita. Iste guzikin. Eta Jon Apezetxak esan do, leno saken asmatu inbarra dula, baina mordoska ditu, sakez inek, eta sakez aurkarie behartu ere bai. Laugarrena du hau. 15 lau, ongi dau, Eta naita indo bai. Zabalera do erdialdera, eskuinekin erresta dezan. Hortxe ba, Naparra. Gain ezkerrera. Horretzen. Errezagoa. Eta behitu nola diren gauzak. Hortxe zegoen, gora eta gora. Onbidean sartuta utz egindu, sakean. Ostean pilota bat txapara joan zaio. Eta orain, pizkat partidatik aterata. Bai, partidatik aterata ez, nik uste hemen Pello Etxeberria meritu izaten dela, lehenengo eskuila sakatu dio, eta goiko sakea bikaina izan du da. Eta lehen esan dura, bakoitza bere estiloa dauke, eta pilotan ikusten da nagusitasun handi erakusten nahi dela baina Rezusta. Baina Pellok bere jokatzeko modu dauke. Eutxi eta eutxi eta berak aukera daukenen, erritmo sartu eta bere sake hori aprobetxatu ere bai, ze oso ongi sakatzen duen mutile da. Eta etekin handia izaio atatzen bere jokuri ere bai. Ze esan bezala, piloteoan, asko gailentzen nahi da baina Rezusta. Bino alare, 16 aberdi. Bi pasa ikusi ditugu, eta bi motzere. Bai. Zenbat aldatzen duen, kuadro erdi bat moztea pasa. Ziran esan zigutenean, kuadro erdi bat, zertan daiteke aldaketa, aurreko astean ere adierazi zenuen, ez? Hori zertan dagoen aldaketa, hori pilota zaleak jakin nahi du. Bai, ala da ez, azkenen, seiterdiko gaur egun, ez da, lehen bezala bi aukera dituzola pasa eginezkero. Beste aukera badaukezola pasa eginezkero. Gaur egun, seiterditik lehen ozazpitik atzerago potenezkero falta da. Oan gaina seiterdire aurreratu indue. Horrek esan nahi do, zinongo pilotarik ez dola arrisko hartuko, seiterdiko arrastorren ondondoan pote ginaraztera, ez? Horren ondorioz, luzena eginta ere, 5-6 inguru ginen do pote. Eta hor pote ginezkero oso rutirare joatea zaila da. Eta gero tarte hori ere txikie da. Lauterdin potein eta lau eta seiterditarten sartu behar duzu. Eta hori ere beti pilotarintzako presioa da. Eta gaur hori ikusten ari gara. Ezazpita Masei. Etxeko aurretik. Tanto gorra, oso gorrare. Oso gorra. Ibilia razindo, baina Rezustare bai, azkenen zen jokaldi egiteko moduko pilota, baino nik uste ineken lanak diela pixko bat. 50 minutu. Betetzea gaude. Partidari ekin diotela. 216 pilotaka da. Hor ikusten da, zeharka nola ibili arazten duen, nola ibili arazidun Pello Etxeberriak alde batea eta bestea, eta lehen esan duna, atzelari bat askoz gutxi oituagoa dago, holako mugimenduak itea eta beti gehiago kostatzen zaio. Beti deserosogo dau mugimendu horietan. Aipatu duzu, Pello Etxeberriak zehun egiten duen tantotik tantora deskantsu hori ez. Eta batetik, urrengo tantoa euneko azteko, eta bestetik ere bai, partiu gorra baldin badi, eta indarrak markagailua berdinduta baldin badau, eta ja partidua gogortzen denen, denbora guzti hortan ahorratutako indar hori, tanto bat balio lezake, bino tanto horrek partidua balio lezake ez. Azkenen indarra apur hori errekuperatzea eta ez gastatzea tanto bitarten garrantzitsua izan liteke partidu bukaera baten, hor daki.
Patea ez du nahi bezala egin. Baina, beste bat, sakez egiten duena. Eta, 18garrena. Etxeberriarentzat. Ikusiko dugu, Potea nola egin duen. Eta ezin, Beñatek ezertxure egin hor aurreratu egin da. Baina, zinean, 6garrena sakez egiten duena Peio Etxeberriak. 18 eta 17 gauzak zinez estu daude. Iragarkietara joko dugu partidako azken txamparekin sartzeko. Hemezortzi eta 17. Peio Etxeberria une hauetan aurretik da. Erretzusta ikusgarriak ematen ikusi dugu. Baina markagailuan urdin aurretik, Peio Etxeberria aurretik. Aldatu inda partidu ebisko bat, Saketik mina handi iken Peio Etxeberria, eta gero ze portatik ezin ateraz pixkoa baina Erretzusta. Ara pasauan, ez? Ruan sartu da hori, eta hor... Luze izango tezen ematen zuen, baina ez bika ineurtu du. Luzen sakatutako saka izan entzen hau, pasa izan gabe noski. Eta kanpora joan zaio. Potera errestatu du, eta zeharka errestatu behar izan du baina askotan, hoi da beste gauz bat, ez? Hor, kanpora espaliz joan, ziur Peio Etxeberria ire sartuko zela, presio handi sartzen duela. Garrun mano eta Peio berak noski. Hor ziurra iren bile joan entzela eta hori errestoan zaudenen badakizo eta horrek beti kezka handi ematen du. 19 eta 17. Itantoko aldea Etxeberriarentzat bere momentua da hau. Hortxe zoragarri erantzun Rezustak. Berriro ere Etxeberriak atzera. Aze restoa. Nahigo nuke norbaitek argazki bat atea balu hor. Gero, haze, tanto Peio. Eta hazia maiera Etxeberriarena. Goazen errepikapena ikustera. Ikusgarri izan du da Peion tantoa, eta Beñatek eraman duen pilota hori non hartu duen. Horregatik esaten duen argazki bat baleo do. Hoi, beida guain. Ez, hau ez. Urduri gaude, Abel, hau bukaera da. Zoragarri izan du da, Eta hause. Beida, Lehen partiduan ikusi dugun protagonista batek eginak ditu horrelakoak. Irribarriak, Hortxe, beste okape matetik. Ze altu eranta ze posturan, Eta zuk esan duzu Peio Etxeberria momentu dela eta alaxe da, Eta saltoare hor Romi gabeko indo, Bai. Bere aukera etorri zaio eta aprobetxatzen nahi da guain. Hortxe, pareta horrekin jokatzen du gainera. Hortxe, aukerako etorri, joan utzi. Ongi erantzun orain Rezustak gauzak zain jarriz. Irauli egingo du tantoa erantzun horrekin. Haze, hankak Etxeberria. Jaso hori, Naparrak. Eta biek eduki dute amaitzeko aukera. Oso tanto gorra, Aukerakoa du Rezustak. Atzera, 6 inguru hortatik, erantzun Etxeberria. Jokoan utzi, baina ez nahiko luke moduan, iritsi da. Oso gorra. Baina, beteta Etxeberria baita Rezusta ere. Baita normala, Tanto oso gorra izan du, ez baita izan du gaina asko, hasieran batez ere asko mutu gorra izan du bi pilotarik, oso esplosiboa izan du da indikuen mugimendu. Lurrera hori altxatu, bere toki hartu. Ze partido ikusten ari garen, Abel. Eta
Aurreko astean esaten genuen Bakaikoa eta Arteagak bietako batek eskuz banakako txapelketan hartuko zuela parte, haueri oraindik beste partida bat tokatzen zaio horretarako, baino haze partidua. Hemen ja iritsi da, baina neken lanak dio, ja hankak mozkortuta bezala, esaten den bezala, ez, ja kontrola hondirik gabe, baina normala da. Horren tanto gorra indue, beida hemen ikusten da. Eta Beiok atxedena eskatu du, iragarkietara joko dugu. Hemezortzi eta 20 Bergarako udal pilotalekuan gaituzue. Mentxe 11 terdiak Asaberri. Eta horixe partido uzten ari den irudia. Lan handiarena, nekearena eta burutazioren bat ere honen da burualde hortan. Ba, eta ja partidu ja bukaeran dauta, ja bi pilotareri nekea nabaritzen zaie. Irudipena ematen do kanpotik behituta, Pello Etxeberria fresko xego ote dagoan. Baina partidu gorra, eta hoi dauke eskuz banakako partidu goi daukea, ez? Fisikoki bereziki limiter eramaten zaituela eta pilota zalari horregatik guztaren zaio horren bestere bai. Dauka bai bere xarma, zalantzari gabe, atera du. Doi, baina ona izan da. Hace goleak da Pello. Horako asko eraman ditu. Auterdian kokatua, txapazpira. Bai, nik uste aukera ikusi dulare bai, miniteko pilota intzezakela mine, eta hundigo ematea joan dela, eta bakizo batzutan Erbina hundigo eman nahi diozuanen, ez tozu eskun ongi sartzen. Dena den, aipatu berdare bai hori, ja nik uste hemendik aurrea neken lanako huts batzuk ikusi dezazkeula. Tantoa partidue gortzen denen, ja esigentzi fisikoa hundie denen, nekea gainen denen, hutsak ere gehiago izaten dira. Garritzeko nekea, ordu bete pasatxo. Bai, eta gero izaten da, denbora eta bat beste bino gehiago eskuzbanakat dena oso esplosiboa da. Oso mugimendu violentoak die, gogorrak die, eta azkarri bili behar da, eta pilotazza bakoitzan dena ematen da, horrek ustu iten zaio. Rezusta! Ostetik, ederki erantzun Etxeberriak. Berriro ere, muga hori probestuaz, atzera, Eiterditik Etxeberriak ongi erantzun. Asko ematen binak, Abel, aukerakoa dauka. Hori ere jaso. Eta ekinaren poderioz, 20garrena, Ezustarentzat, markagailua berriro ere berdin. Eta segindo, Beñate.
Esan edot aukera bat edo beste izan ditu tanto bukatzeko, baina alare meritu handi edula horrek. Ja partio luzatue, gortu eta alare segita itea. Eskotan horra aurren tanto bukatzeko tentazioa donen bota ikendozo, tanto bukatzeko, baina segindo arrisko hondirik hartu gabe. Eta goialde hortan jendea pozik da, pozik da, etxeko mutilarekin. Bai, partio hona ikusten nahi galako batetik eta bestetik emozioa handi edulako markagailuk ere bai. Eta gerta, uste herrikoak pozik honen diela, ze baina partio oso nahi jokatzen nahi da. Kontutan hartuta, hoxe, atzelari gauzak ez dauzkala errez, eta favorito Pello Etxeberria bera zela ere bai, eta esan du partida horretiken bi pilotariokin biek ala biek bakoitza bere postun ikusgarrik die eta gauza ikusgarrik ikusiko gintzela eta alaxi ikusten nahi da. Alaxi gabe, zalantzari gabe, biloko molde, baino biak ikuskizunari asko eskaintzen. Eta partidu ireki ikusten da, noski, 20-20. Bukaera hontarare oso berdinuk iritsi die, bat aurretik, bestea aurretik. Zuztak, egoki, erantzuna ere ona, eta kalde edo bale zuen hor, ala hartu du autua, eta txapara joan zaio. Txapara joan zaio, ongi botartako dejada izan du da, esan nahi dutena da, aukera bida, non hartu, iruen hartu do. Iruen hartu do, hoi distantziona da, dejada ikeko. Eskuz banaka esan nahi dut. Erabakik hartu imardie, egie dena da, dauken eurrekin aurre kontatuan indun bezala, atzai utzeko ere arrazula, baino, dejada botatzeko ere pilota ona zen, gauza bien bezala. Ez du asmatu, hau hola da. Arriesgatu imar da batzuta. Bai, erabakik hartu imar due. Pixko bat, zentimetro pare bat, hiru bat, gorago izango balitze, esango gineko egin. Ze meritu ez, ze ausarta, olako erabaki bat hartu eta hori ikea. Dejon deiola, Bakarra falta zaio, Etxeberriari, lehen lan erdietan gauzak zailtzeuzkan, baino lanean jarraitu du, eta 22. ere, berarentzat izanen da, aurrera egingo du, txapelketan. Eta sake mordoska azkenen, Joseba? Bai. Pello Etxeberria sartu azkiona. Zazpi guztira. Txaloak, zalantzari gabe, bi protagonistei. Partidu hona ikusi du, Joseba, eta beida jendea oso pozik, naiz eta bere herrikoa galdu, Pello Etxeberrian jarraitzaile pozik, eta herritarran jarraitzaile ere, galdu indo, baina nik esango nio pozik, ze partidu beharra ikusi du, eta biek ere ongi jokatu du, oso ongi esango nukeni. Dena egitu du, joku ona, emozioa, markagailun, eta merito handi ere bai Pello Etxeberria jokatu duen partidu, esan nahi dutena da, batetik beinatek eman diona emakiagatik, eta erakutsi dut haiek erakustagatik, bino bestetik ere bai Pello Etxeberriak horren besteko nagusitasuna erakutsi irrezustak, eta hala ere partiduari ez uztea. Esan nahi dut segi, erraz dominatzen zuen piloteoan, baina ez dio utziei ies egiten, eta beida azkenean zenba balio izan dudun horrek. Azkenen partiduri buelta eman, eta bera egirabazi du. Ikaragarrizko defentsa, ikaragarrizko lana, eta Anemuro Mendiaraz, Naparrarekin daukagu, pozik egonen da, urrengo azterketa, amezketan dauka Darioren aurka. Pello, hazen olako partida, sufrituta garaipenak bikoitza balio duela esan hori da, ez da zorionak. Ikaragarria ez, azkenean, partidu oso gorra dugu, asko sufritu dut, eta horrela irabazita oso pozik ez. Partida erdira arte behintzat, atzetik joan zara, beinatek ikaragarri jo dio, eta zu behin da berriz defentsan eraman, eta hala emaitza. Bai, ez nekien ez, azkenean asko ematen zion, eta ezin nuen zer gehiago egin ez, batzuk joan zait gora, baina, eske, hortik atzetik ezin da egin asko ez.
baina oso pozik ez. Lehenengo atsedenan ere, aldageletara joan zarenean buru makur zerorren buruari ez dakit zer esaten zenio, baina asarre joan zara. Bai ez, nahi nun ondo negon jolasteko, baina bera kriston ematen ari zion, eta ez dinuen ezer egin ez. Baina, bueno, ni nire buruan konfiantza handia dukat ez, eta egia da, pues, oso pozik ez. 16 eta 11ko errenta ere hartu du Beñat Rezustak, sakez falta egin du, eta horragian zerorrek konfiantza hartu eta aurre egin dioz, ezta? Bueno, hori igual izan aldaiteke ez, nik ere bi falta uste egin dudala, bigarrena gainera motza eta ez momentu honean, baina, bueno, ni esan dudana ez, nire buruan konfiantza daukat eta segien dut eta oso pozik ez. Peio, eta hurrengo zita, amezketan Darioren aurka? Bai ez, partidu oso zaila ez, gaurkoa oso erronka zaila zen niretzako, Beñatek zegoen momentuan gainera, eta, bueno, deskantzatu gaur, bihar beste egun bat izango da, eta pentsatuko dugu. Ba, hartu atxeden Peio gaur ondo merezita duzu eta, zorionak. Bai, eskerrik asko. Eio Etxeberria, pozik, aituta ere bai, Abel, bai, aituta, normala. Eta hortxe, datuak, 9 egin dituzte, aurko bi protagonistek, Rezustak 13 galdu ditu, Eio Etxeberriak 11. Sakez, hor, 6-7 izan lehizke, Rezustak bakarra egin du, eta hori kako nagusietako bat izan da, gaurko partida ondorioztatzerako orduan, dejadaz 3 egin ditu, Bergarakoak, bat bera ere ez, Etxeberriak, iparetetan bana egin dituzte. Atzean, Rezustak 4, Peio Etxeberriak bat ere ez. Eta guztira 270 pilotaka da. Ordu bete eta 5 minutuko partida luzean, eta hemen estadistiketan ez da agertzen, baino eguneko saltorik handien argazkerik elegantenetako ere berak utzi digu, Ane Murienmendiaraz, Beñat Rezustarekin daukagu. Beñat, Gabon, ez dakit gehiago jokatzerik dagoen, baina gaur ezin izan duzu garaipena eskuratu. Bueno, egiz esan gauza batzutan gustora. Detaile, aurrelarixen detaietan hor ikusten dute kostatzen gatela, ez? Uste dut, onduen egoanian hori sake falta bat behin dut, gero, tanto askotan dominatzen da pelotian eukanean, askotan ez jakin zegin, ez? Nahi neban, bera pixkaten mobitzia, tanto askotan ibilian lekuan eukitzia netzako unasa, baina, neban nahi bera komodo dutia, pixka mobitzia nahi neban, eta hor jugaetan eta askotan ez dut asmatu. Erregalua behin ditut eta bazen dutena bukatzen eta ez dut asmatu, baina egizia esan beste goza atzokin gustora, jotzen eta egizia esan ondo sentidu naiz, bolei eta toko jatenia nahiko gustora, baina ikusten dutena da erakerrez itzen dituzten detaile batzuta manerik osta itxegatela. 17 eta 20 atzetik egon zara, 20 ere jarri zarete, eta 21 garrena Peiorentzako txapa jo duzu eta Beñat. Bai, esan dutena, ez aurretik neu bat tartetxuakin ibilinez, gero hor bukaeran berak hartu dozta, empatatzia lortu dut, eta sakerresto bat hor bote pixka txikizien doztana, pentsa dut igual bestela ezingo negala kendu, dejadia bota dut, uste pentsatzen dut hori gainean baldin bazan tanto sala, justu txapia ikutu dut, eta gero azkena sakez, esan dut zutena. Gauza batzukin gustora noia, baina uste dut, manu-manuan regaluak pagautzen dila eta gaur hori pasako batela. Baina, gustora egoteko moduan daude herritarrak, txalo artean agurtu zaituzte, giro ikaragarria jarri dute, eurei ere ezintzaile gehiago eskatu. Ez, egizia esan, txapelketetan belagunak eta beti laguntzen dozte batera eta bestera, alde horretatik ez daukat inungo kejaik eukitzeik, askotan entrenamentutan eta lagun batzuk juntatzen dira, eta azkenian bidea laguntzen dutzuena, gero entrenamentutan eta beti laguntzeko preste hoten dia, eta esan duzuna, gaur behan ambiente harra eta eskarrak emon besteik ezin. Zorion, Beñat, gelditu egindako onarekin burua altxa eta aurrera. Bale, eskerrik asko.
Hortxe ba, bainat Rezustaren hitzak, esker hitzak emanez noski bere zalei eta guk ere eskertzeko asko gaurko bi pilotariei ikuskizuna nahi genuela esaten genuen eta ederki ase gaituzte, ederki bete gaituzte, eta gaurko gau parte honetan haze tantoak ikusi dituguna, Ezkurdiaren bipareta hori lauterdian ezkerra aldean jota, eta baita Rezustaren jauzio hori tarteko, Rezustak utzi digun irudi hori ere, hauxe ba, gaur kontatu nahi genizuena, elduden ostiralean gaurko irabazleak alegia Peio Etxeberriak Darioren aurka jokatuko du amezketan eta gu han izango gara, eta aurretik ere badaude hitzordu batzuk, igandean Tolosan izanen da lehia, astelenean ere Tolosan jaieguna eta Tolosan izanen gara, eta bihar Endika Uriondoren debuta ikusteko modua izango duzue Gernikatik zuzenean. Hauxe ba, gaur kontatu nahi genizuena, gozatu dugu pelotarekin, gozatu dugu pilotariekin, eta aurrera segi beharra bel. Alaxe da, bai. Alaxe da, eta Gabon pasa denoi. Osongi ba, Gabon deizuela, eta bihar arte.